Arratsaldeo guztioi eta urte berrion, ze gustora esaten den hau, ona beti gustora esaten delako, urte berrion, bai horixe, eta eskerrik asko beti bezala horre egoteagatik, festa giro zoragarrian amaitu genuen 22 haze irudiak, zuzeneko irudiak, bai Julen Telleria, Nerea Reparaz, eta Itziber Garmendia aurkezle lanetan aritu zitzaizkigun, kanpaikadak zuzenean, Gasteiztik, benetan irudiak ederrak eta poza ematen du urtea pozarekin amaitzea, eta pozarekin amaitu baldin badugu bi batzuek egiten urtea, guk pozarekin jarraituko dugu, pozez etorri garelako berriz ere bi batzuek egiten jarraitzeko, importantea, gu hemen gaude, baina zuek horregotea, hau denon artean egin beharreko bidea delako, eta badakigu batzuk harrapatu zaituztegu, egunotan sobratutako turroi zatitxo hoiei begira hariko zaretela oraindik etxean badirelakoan eta hemen batzuk, lasai, Izaskun Moianok urtea osasuntsu hasteko proposamen bat ekarriko dut. Urtarriak biritu gaur eta guk 2023 urteari ongi etorria emateko kirola egitea erabaki dugu. Eta horretarako Hernaniko denontzat gimnasiora etorri gara. Bueno, guk erabaki hori hartu dugu eta baita beste 16 pertsonak ere bai. Baina lortuko ote dugu kirola behar den bezala egitea edo lortuko dugu asteburuko aje hori pasatzea gaur bibazueken ikusiko duzue. Haupa Izaskun, eskerrik asko bai, dena etorriko zaigu ondo, egia esan guk egunero 2 orduko maratoitxo bat egiten dugu, eta bai, ariketa fisikoa oso ondo etorriko zaigu, eta badakizuek gaurko gure gonbidatua, bera, berri emailea da, nazio artean EITB-ko berri emailea. Azken urteotan Txinatik ari da, baina Ukrainan eta Errusian ere ibilitakoa da. Moskun bizitakoak oinarri hartu, eta argitaratu du El Búho de Rabel novela berria. Eta hori aurkeztera dator, biba Olatz Urkia! Biba Olatz, bai, askotan mikroarekin berri emaile lanetan ikusten zaitugu, baina gaur Olatzen sormenari horri pixka bat tira egingo diogu, eta munduan ara eta ona dabilen kazetari berri emaile honek ere noski, bere geltokiak eta bere atsedenaldiak ere hartuko zituen izango ditu leku kutxunak, nork aurkeztuko dizkigu Olatz Urkiaren geltokiak? Jon Artano. Haupa Jon, geltoki berriak eta urte berria. Eta noski, lehiaketa berria, galdera berriak, erantzun berriak, Jon Garate eta Zirt Zart. Zeta hori egiten jarraituko dugu urte berrian ere, galdera polipolitxak garriko dizkigulako gure Garatek, eta urte berriarekin arkume berriak ere jaioko dira, Albin, ezta? Ekonomia zirkularraren zikloak aurrera jarraituko du etenik gabe, Ariz Gamboa, astelena, urteko lehena, gaur zer? Gaur La Arboledan, Zugaztietan, urritz makila utzi eta lastabina hartuko dugu Roberren eskutik. Berak erakutsiko digu, zertarako erabiltzen zen eta nola bihurtu zen herri kirol zoragarri batean, harri zulatzaileak. Hau Ariz, makila eskuan hartuta, herri kirolak eta harri zulatzaileak gaur. Urte berria, bertso berria, bai ez da? Ea ba, guazen! Kantuz joan da 2022. Kantuz kaixo esateko Olatz Urkiari. Jon Artano Garate eta Artzainari. Kantuz bizi nahi dugu bagatoz kantari. Kantuz ekin zaiogun urte berriari. Kantuz ekin zaiogun urte berriari. Bai horitxe, kantuz eta elkarrekin hori bai gustorazko, orain hasi eta 8 arte, biba gu eta biba zude! Auto klasiko zaleak,
Aintzinako ibilgailuak ere gure historiaren parte direlako, gaur auto klasikoekin lotura zuzena duten 4 gonbidatu izango ditugu platoan. Beraien bildumak aurkeztuko dizkigute, bizipenak kontatuko dizkigute, eta ekimenak ere ezagutuko ditugu. Goazen lehenbiziko gonbidatuarekin, bera Antonio da, eta auto klasikoen zale amorratua da. 80ko hamarkadan, laurogeita hamarreko hamarkadatik, alegia, hainbat auto izan ditu, eta beraien artean, entzun hau ezaguna delako, Renault 8TL izeneko bat du, eta hori da bere kutxunenetako bat. Gurekin da, Antonio Zudupe. Haupa, Antonio. Arratsaldeon, ongi etorri, zer modu? Ondo. Eta urte berrion, Antonio. Berdin. Ikustele guztietan. Bai, ez da. Antonio, zuri nondi datorkizu auto klasikoen zaletasun hau? Ba, bueno, gaztetan, eukin itun Renault 5.200 bat, 127, eta oindala 16 urte, R8, esan gizon askoitiar batena, ondo zaitzezuna, eta ezan eken izan, Jose Mari, kotxoen izaldu, eta iguna dauzkek eta eta lortu nun, erostie kotxia, eta preparatu inun bizket, eta oindala 12 urte, askoekin egin duen, lehenengo konzentrazioa, zapatu zen, eta soki eta eta pentsatzen hoi bako txekarri, 3 eta 3 etorri zin. Eta ja urtin zier, konzentrazio eta antolatzen. Geroztik gauza asko egiten dituzue. Aizu, Antonio, zure lehen klasikoa, autoklasikoa, zein izan zen? Berez, R8, porque epoka hartan etzien klasikuek. Eta ordun klasikuk die, leheno 85 urtekuk, 85 urtetik eurrea. Eta orain pasau debe 30 urtea. Eta ordun lehenengue R8. Da R8-gin bodak eta bideoklip batzuk eta zain ditzukut. Da gero aukidet aukera Miguel Euskitzena, eskapota gure bat, eta 3 urte hartu nun, kotxe hori, eta anekdota polite da, Miel da, Carlos da, Jesus da, Manolo, neuk ematen jut, neuk behasen txofer, behasen ematen jut, urtin 2 viaje horieteu, Kosta, Ondarrure, Sumaire, lo que sea. Eta konbidatzei bazkaltzea eta zea, da nik txofer egin. Eta gustora ebiltzen dira zuen, oso gustora ebiltzen. Auto hori zen markatakoa da, orain esan? Hori da Opel Kadett bat 1600. Deskapotabilia, bai. Eta orain, barkatu, Antonio, orain ikusten ari gara zure R8 hori, ez da? Ez da orain irudietan ageri dena. Hori dauzke 49 urte, inditu. Bai. Zure kutxuna. Bai, eta orduan, anekdota politia dauzket, eta hori argazki ikustena, Don Boskon, eta etxe Rally Memorial Michael, Usandizaga, eta bai. Urtin zier, konzentrazio asko, eta pena zen da, 2 urte pasatxon geldik ondala asuntue, baina, aida berriz epizkezea egin. Itzuliko da berriz. Hori kaso honetan Renaulta da, baina zuk Forrarekin ere baduzu olako maitasun historia bat, ez da? Forrak eukiditu, lauta marretik ontsa arte hondikine 2 Ford dauzket, ez Ford Mondeo, eta baina euki Ford Fiestatik hasi, eta pasau jut Ford Fiesta, Ford Escort, Ford Mondeo, Galaxy, eta bai. Eta Seata ere bai, berezik aipatuko dugu Seat 131, nola da, Super Mirafiori? Bai, el jorobado. El jorobado, zergati da? El jorobado? Ni enteraute bizkena ona, motorra entzixo bene undixe, eta orduan horri ikustezuna, kapota binizixo ben, eta ez dan izten. Etzen kabitzen. Etzen kabitzen, kapota, nola motorra undiz haugen, 2005 eta orduan ze hori intzioen moldaketa hori, el jorobao, batzuk zatzio, el jorobao dela. Aizu, eta auto hauek, zenbat auto dituzuzuk zureak? Oin dauzket, 2 klasiko. 2 dituzu. Eta noiz erabiltzen dituzu 2 auto horiek, Antonio? Aurten deskapotabilia asko bilidet, egualdixe asko lagundu dugu. Egia da? Atzore... Kadeta esan duzu, ez da, Opel Kadeta. Argazkin esaltzeana, eta atzore ibili nun. Giro ederra egiten zuen. Nork esan behar zizun, ez da, urtea maieran? Aurten gau honetan, sorpresa politia eman dit, askotiko udale txikita dendari elkarteak, eskatu ziren, olentzero emateko.
Aber emangoan nun olentzero. Bai? Bai. Zuk eraman duzu? Bai, neuk mande. Eskapotablean? Bai. Ene. Olentzero eta marino. Gustora joango zen olentzero? Egualdi hona intziun, eta oso ondo, oso politxe zintzen. Zuri horrelako deiak egiten dizkizutenean postu egingo zara, ez da, Antonio? Bai, por ejemplo, R8-kin inditut, hiru bado da, ETB-ne, por ejemplo, hause bi, onitzatan agoitzeakin, bai. programa politxen gendun, oinatzin. Herritxikin ere, bai? Herritxikin atzean itzen, bai. Beste txapel famoso horrekin, hori Luise Latzeit, askoetiko bandaku da. Bai. Eta eskarrik asko, Eta ibilaldi bereziak ere antolatzen dituzu, ez da? Bai. Bueno, askoekin ditugu ja, 10-12 urte antolatzen. Baina pandemia asuntuatik, 2 urtetan egin dugu julixoa pasau. Eta orduan egin dugu askoetiko rezintzin daudenak, eta bakarri biziginak eta lehenengo urtien egin gendun, Zumaire, Zumaixen 10 gendun, eta gero askoetin, Orbela jatetxean, bazkaldu gendun. Ados. Eta asko ustazikon, udaletxe eta zehai, eta orduan aurtene berriz egin dugu. Eta izu, adineko pertsona horiek zuen autoetan sartzen direnean, nola sentitzen dira barruan? Bueno, anedota politia daudez, batzuk euki ditebe kotxikolakuk, eta orduan, pertsona heldu hauek eta ekarren gitun, kotxe hor ikusten bezala, Mercedes, Antxon Uriak, ekarren gitun 2 kotxe kriston politiaek, eta gero beste jende asko, bolkauzan, nahi zebela etortzie. Bai, gustora dihoaz, eh? Bai. Egun horri gainera izen bat jarri zen ioten, ez da? Bai, nik programa hau asko gustatzen egiten, askotan ikustet, librena honin, atzaldetan, eta orduan, petzonun, 2 basuek ipintzie. Eta karteletan da, euskait kartelak eta zea, pertsona heldu hauei, merezi debela, rezintzitik atea, eta orduan, egun pasa batekie, 10 bazkaldu, eta iluntzin, da orduan esate ziren, Antonio, urte bete zaio merrin, esan izan, 3 hiletetik bera ingo dula. Bai, oso. Politxa, Antonio, bi bazuek eta bi bazu. Eta begira, ze dotore horre txapelarekin ikusten, ez dakizu zinen? Hori da, Orbela jatetxean, bazkaldu gendun, eta gero, opari batzuk emango eskoen, oso ondiz hartzen, hau da, askoetiko handra bat, da, bai. Ze polita, ze momentu politak, ez da? Bai. Antonio, baduzu buruan beste autoklasikoren bat erosteko edo gerturatzeko? Guztua erosiko nuke, baina, bi hauekin ja konformatzen naiz. Porque hauek berdeben lekuek gordetzeko, eta berriz edauzket kanpun, eta zaharrak garajin. Da, semik esate ditaita, kotxe zahar hori eta kotxe berriz eta motorrare garajin neukitziu eta, baina hauek ez die kanpun neukitzeko. Eta, Antonio, hauek gidatzeko errazak aldira kotxe hauek? Bai. Zer gaur egun hainbeste aldatu dira kontuak, Bai, baina R8 da ez dauzke beste mundu gozoik. Lau kanbixo, martxatraz, eta Opelake bai, eta gero, por ejemplo, badaudez kotxe epokakuk eta kanbiok eta diferenti dauzkoenak eta onsegia pixket zailo die, baina, Eta esan duzu, klasikoak noiztik aurrera kontsideratzen direla? Oinarte esan 5 urte, baina oindala 3 urte o 2 urte, pasauzan 30 urtean. Eta, udaletxe askok esento daudez, impuestu eta beste udaletxe batzuk kobrau be. Baina, aizkoetin ondo portau dira, eta ja badikeu 5 urteo 6 oztakit, ez dela kobratzen. Eta jende gehur eta gazte geixoa idia animatzen, preparatzen eta konzentraixo eta bai. 30 urte, pentsa, zure R8ak 59 urte baditu, oso klasikoa da, ezta? Oso klasikoa. Bueno, orain bide lagun bat agurtuko dugu, lehenbiziko aldiz aurten, eta bera ere, gure programan zer esango dugu, klasiko bat bihurtzen ari da. Amaia Agirre, arratsaldeon, urte berri on, eta zer iruditzen zaizkizu zuri autoklasiko hauek? Urte berri on lehenengo, eta zeiten eharra, nahi asko guztu zaizkit. Denbora librea eta diru askea banu, egun osoa pasako nuke autoak, motoak eta bizikletak ikusten. Egia da ez naizela gauza zaharrei edo erabiliei kariñoa hundiegi hartzen dien horietakoa, hau da, autoak aldatu ditudanean edo bizikletaren bat salerosi dudanean,
Egia da, inungo nostalgiarik gabe, egin izan dudala beti, onerako dela sinetsita. Ez naiz gauzak gordezalea, apenas gordetzen dudan ezer, eta gero beti behar dudanean falta. Eta gero, tuneatu zalea, naiz, eta asko gustatzen zaizkit auto tuneatuak eta bizikletak badituztena beraien kapritxoak erantsita, baina eskulanean nahiko traketsa naiz, eta orduan normalean hartu bezala uzten ditut. Eta iruditzen zait, auto zaharrak relikia bezala gordetzen eta zaintzen dituztenek badutela zigilu propioa, beraien iztakera propioa, pertsona bezala. Badukat ezagun bat, bere lehenengo soldata noiz irabaziko zai egon zena auto zahar bat erosteko, eta geroztik erosi ditu beste dozena erdi bat edo esango nuke, eta horri biltzen da ezkontzetan txofer edo alokatu egiten ditu egun espezialetarako, eta kapritxo garesti xamarra aukeran, baina bere bizipoza hoixe da, eta horrek ematen dio sekulako gatza. Amaia Agirre, eskerrik asko, berehala izango gara berriz ere zurekin, eta ze polita auto zaharrak hartu eta berritzea, eta urte zaharretik berrira egin dugun honetan, ariketa oso polita. Orain beste bikote bat aurkeztuko dizuegu, bi lehengusu dira Andoni eta Ibon, eta azaroan hiltzen euren aitonaren omenez, bere 4L, edo behar bada 4 latas esan da ezagunago egingo zaizue, 4 latasura zahar berritu dute, zertarako rally solidario batean parte hartzeko. Gurekin dira, Ibon Malasetxebarria eta Andoni Larrinaga. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ibon eta Andoni, lehengusuak, Ibon zu, lehengusu gaztetxoa. Bai. Eta Andoni zuere gaztea. Bai, ondi. Gaztea eta gaztetxoa. Andoni, aitona, zuen aitona berezi izango zen, ez da aitona Santiago. Bai, azkenien beragaz momentu asko pase duguz, onak, beste batzuk esain hona bai, gutxako familizen persona berezi bat bai. Eta zuek Ibon, omenalditxo bat egin nahi izan diozue bere 4 latasa edo 4Lea berritzearekin, ez da? Bai, hori da, azkenien aitxitxe baserriko figuria izin da bai asko amumagaz batera, eta bertan egotezan kotxi gu jaio ginenetik ikusi guri kotxi baserri zen, eta azkenien gure baserriko da familizen ikonoa izen da hori kotxi, eta beran omenez beti pentsi izango gatateko, noiz atorrako gendula, baina ja haue karreri dela ez dela, definitivamente derra gendun. Orain ari gara ikusten berea, esan dezagun orain zuek berritu duzuena, baina aurretik, Andoni, berak izan zituen auto gehiago edo beste autoren bat izan zuen, ez da? Bai, hau orain eukiban beste 4L bat. Bai, beste bat, marka berekoa. Marka berekoa, eta pentsetan dute golpe bat montxola, apur bat hundize, da aldatu hemen. Eta zuek oroitzapen oso polita dituzu, ez da, Ibon? Umetan baserrira joaten zineten aitonari laguntzera. Bai, hori da, azkenien gu domekero joaten ginen baserrira, familize batu itxen ginen da, betian mesatara joaten ginen da, gero etxera jaten joaten ginen baserrira. Eta hori dana beti 4 latazin itxen gendun, aitxitxek hartzizkun lehengusue dan hori, segara 2 muti eta 3 neska. Eta 4 lataz barruen sartzizkun eta bat esan aurrien, da hiru atxien enbede zinturo llegaz fardosoka bategaz lotxezkun. Esteko atxien, esteko. Zinturo irik etzego, Esteko, orduen fardosoka bategaz lotxezkun da, aregaz baten ginen bezatar arte. Fardosokak denetarako balio dute. Hori da. Eta zu oso goiz hasi zinen gidatzen? Bai, azkenien... Gaztetxo? Bai, lehenengo tratorak egin da, gero kotxigaz. Petroli hartun da, horre buelta batzuk emoten nuzen, bai. Ez da izemat urtegaz, bai, gazte, bai. Eta zuek gaur proiektu bat aurkeztu nahi diguzue, zergatik edo zertarako beherritu duzue aitonaren 4L kotxe hau? Azkenien ondala denporatxu batetik, nire lehengusue petzeta aukibedu beti 4 latazan karrera bat eitxie, raid bat, konkretuki da Marrokos eraitzen den, urtero itzen den salida bat, eta da bakarrik 4 latazana. Marrokos eraino? Marrokos eraino, Biarritzetik Marrokos eraino. Eta eukidugu ondala denpora batetik, hori buruen sartunde, eta pasan urtean esan genuen, ostia, nila karreta dut eta behitzuk bidugu hori zelan doan, eta sartu ginen webgune baten, ikusi gendun izan gune genduna, zala 4L trofi, da bakarrik hau 4 latazan karrerie,
Azinen bitxuten, da derrepente, ostra, 28 urtera arte bakarrik aldai. Azkar egin bertzen duten. Edadi maksima bota 8 urte da. Orduan ja, azkenengo urtia aurten, nik lasteria gota 8 urte etzen dut, orduan esan genuen bai edo bai aurten enbigula. Eso, ja esan genuen. Eta eskerrak azkar egin zenuten, Andoni, ze aitonari erakusteko aukerarik izan zenuten? Bai, justo kasualidadea zoin dela pare bat azte hilda, bai, jakiman engo gula, eta santzagun, komentegun, da berak, bai, nik emongo txutu dirue pagetako hori. Hilberria da, zuen Aitona Santiagoaren omenez aurrera atera nahi izan duzu proiektu hau. Ikus ezagun nola erakutsi zenioten Aitonari. Zer, ondo ipiniko kotxi edo, zer? Elegante dau. Elegante, arrobedak, eta ikusi zuz arrobedak. Elduko gara Marroko zera edo ez? Bai. Ez da gizu? Txikitxo eginen nien akortenaz. Niko negaz ikizien eban konduzi duten. Ama hiru da mala urtegaz jute zinen. Akortenaz bebai nio altxoan, aitzitxen altxoan jesarritxe, eta ni kotxe manejetan, aitzitxek hor eta martxak anbizetan, eta nik volantiaz, txikitxo egiten. Baserri txiketa ibiltzeko. Aitzitxe, zer? Marroko zera joati ondo edo, zer? Zeure kotxeaz Marroko zera joti ezer ondo? Marroko zera arte? Bai, ez da? Zeo pari polita egin zenioten aitzitxeri, ez da? Bai. Gustora egongo zen, ez da? Bai, justo horre, hori grabaten du nien hainkia apurtuan, da orduen ja apurretxarra egon zen, baina hori dela udi bai horrein hau, ondo nio, bera ondo, gugaz bizizan, eta ondo, kasualidadez femurra apurtuan, da ondo dela ie batzuk, da, karo, geldi egon eran hoien, azkenien argaldu da... Aprobat, bete bildu izan. Bai. Bueno, zehaztuko dugu nola izango den zuen proiektu hau, noiz izango da lasterketa hau? Esan duzu, Biarritzetik abiatuko dela eta Marokoraino heltzea dela helburu, ez da? Noiz izango da? Hau azten da, otsailaren 16. Urtero itzen da horretan... Ez da asko falta? Ez, ja horre ensegidan dau ja hor. Eta 16 azten da eta 26 amaitzen dugu. Biarritzen hasi eta Marroko zen amaitzen. 10 egun? 10 egun. Eta zenba kilometro? 6.000 ingeru zingo di ez da? 6.000 kilometro. 6.000 kilometro 10 egunetan? Bai. Horrek esan nahi du, egunean, kalkuloak aterata... 0 baina proba kilometro. Eta, autoa ongi dago, egunero 600 kilometro egiteko? Aitzitxen besteko horra hori kotxia. Bai. Ikusiko da. Eta proba hau da, 28 urte azpiko gazteentzat. Bai, azkenean hemen Euskal Herritzen da Espainian ez teko lan fama askorik, bai, honek frantzin daue kultura gaiz, motorrena, eta hor bastante fama hue daukarreri, eta azkenean hemen ez teko askorik egon gara topetan, esare sozialetan, eta holan Euskaldunek eta Espainiatik eta ez dugu tope inorroz. Gudak egune bakarra gara, ia honegaz... Animatzen diren ez da? Ia, nonok deitzen bazkun edo zer. Eta biotako nor joango da gidari? Azkenien biok, ordu asko direzelez, txandakan biko dugu, bestela ordu asko ganen horretan asientoetan, apurruete... Bai. Epertze gortu baiaku. Eta rally honek badu helburu solidario bat? Zein da helburu hori? Bai, helburu da bertan Marrokoseko desertuko herri txikizetan bizi diren umien txako eskolarizazioa eta bultzatxie. Eta horretako itzen dena da, 4 rataz bakoitzak eroten deuz 50 kilo ingeru material eta banatutzen dire, ze azkenien dile Marrokosetik zier etapa asko. Etapak die, ez goaz. Directo, Marrokesera da, apur bat zeharka. Eta joaten gara herrizetatik gelditzen eta materiala emoten. Eta gainera guk ordaintzen dugun inskripzioa bebai, parte bat, doie euretako bideratute ez. Zer eramango duzu, zuek zuen autoan, zen material? Guk printzipioz dugu pentseta eskolako materiala erutie. Bai de posible da berutie, adibidez medikuntzako medizeinak edo medikuntzako gauzak, jateko bai, pentseta dut posible erotie, baina, gu momentuz hori eskola materiala erongo. Eta noski zuek gastuak ere badituzue, eta zuek dirubilketa bat abiatzeko kamiseta batzuk atera dituzue, ez da, Ibon? Bai, honek ipinitze deko guzenak atara dugu saltzeko, eta bai, exito asko gida bepia jende gerozi deuz. Azkenien hiru hiletan saltzeko izen garen kamisetak bi egunetan amaitxo jaku zen. Eta hori dirue azkenien da pagetako inskripzioa. Azkenien frantzesak eurek esaten dena da
inskripzioa pageteako parte interesanti dela enpresak esponsorrak edo dirue batxi ez, zuk ordaintxe zure boltsikiotik. Inguruko enpresari edo parte arazti, proiektu honetan. Benefikoa izan da. Ez da demora asko geratzen, hilabete pasatxo geratzen da. Andoni, urduri? Ez, urduri, ez, ja gogoakin, azteko. Gogoarekin. Bai, ja topera, kotxen monteu eta aurrera. Honezkero mapak eta bideak eta kilometroak eta denak buruz ikasita izango dituzu, ez da, Ibon? Bueno, hainbeste ez. Guri improvisioetik guztitxeak, bai. Ez egin bida joan eta han bertan momentuen behitxu nundi joan bidan eta dano batera goaz, así que ez teko galtzeko arrisku askorik. Bertan Marruko zen organizazioak emoten dugu roadbookak esaten dena, berak marketatzu nundi nora joan bizu. Bai, ze ferria ere hartu behar duzu eta denetarik egin behar duzu. Ferri baten sartzen gara, 1.500 dire, pentsau. Ferri ze beteta joaten da 400. Latan bezala joango zareta, ez da? Denak bilduta. Bai. Ze benetan abentura oso polita, ez da? Eta familiak zer dio? Hasieran esaten bien zuek zoratu dezauzi, Baina, bueno, gero ikusi bien zelan kotxi gauzen preparetan eta, gero, bai, nahiko apoio ukidu, bai. Hasieran ez zuten sinestuko, eta Aitona Santiago ere behar badetzuen sinestuko hasieran, ez da? Ba, igual lehengoa sinesten man haititxe izan zen, etxe gure moduen zen aprobatolan, aprobat aztopotra zan bai da, guk esan txagunien esan berak, bai, zuek hartun 400 konpondu da erun, esatezkun berak. Familiz esaten bueno, zuek esan itxe zuek, baina gero ez duzu eitzen. Da, azkenien, gogazkoaz. Bazuen fedea zuengan eta seguru gaude arro egongo dela. Hombre, hori pentsetan dugu. Hori espero dugu. Eta Antonio, ze iruditzen zaizu zuri lasterketa hau? Ideia politia, ez da? Oso politia. Hau dagoe geuz batearra gazti dila. Bai, 28 urtetik berako entzat da lasterketa hori. Guia ia, justu baino. Ni bazpane hobe askotin organizatzi, porque bestela Senegal aldea hortan nun baita ez dugu naiz. Eta lauelea beste klasiko bada, ez da? Bai. Klasiko zoragarri bat. Badaude ze Gipuzkoan Naparrun, askoitira etortzeinak, oso ondo prepaute dauzkoenak, eta leheno kapun onganin, konbida ditut, maitzin, jargo igandin, ingo dugu aurten. Konzentraziora etortzeko. Eta orduan konbida ditut, askoitira etortzeko, eta opari bat ingo show. Bai, horixe, esondo hori polita litzateke. Ederki, ezagutuko dugu beste klasiko zale bat eta beste gidari bat, ondo iruditzen mazaizue. Oskar, 9 urterekin hasi zen aitarekin mekanikari lanak egiten Zumaian. Bera, mekanikaria, autoklasiko zalea eta rallietan ere ibilitakoa da. Gurekin da Oskar Bernal. Apa, Oskar, arratzaldeo. Etorri. Bueno. Oskar, zu ere klasiko zalea zaitugu, noiztik? Ni, noiztik, betitik. Bai, betianik. Bai, jaio nintzen, gazoin artean da. Bai, zuri ere txiki-txikitatik gustatzen zaizu mundu hori, ezta? Bai. Aitarekin ikasia zara, mekanikari lanetan? Bai, udan da oporretan, da juten nintzen lanea. Laneotea, baina, azkenean. Zu begira egongo zinenan, beti autoi begira, ezta? Bai, zoz egiten da. Zenbat dituzu? Zenbat kotxe? Zuk zenbat auto dituzu? Klasikoak 3. 3 klasiko dituzu? 3, hola, bai. 3 tardi. Laugarrena hain da. Bai, laugarrena bidean dago, klasiko izateko bidean. Ez ditu oraindik 30 urte? Bai. Bai, eta zein duzu kutxunena, harribitxiren bat balima daukazu? 600 igual izangoa. Bai? 600a, Bai, eukinin... Seata, ez da? Seata. Hori famatu izan zen, eta da oraindik, ez? Bai, ni baino zarro da, osea. Bai, zenbat urte ditu? Kotxia, da 65 gua. 25-koa, 50 eta gehiago. Bai. Ondo. Bai, eta zer daukazu? Antoniok esaten zigun, berak garajean barruan izaten dituela zarrak eta berriak kanpoan. Zu badaukazu lekua edo? Ni suerte dakat, suertea, taiarra dakat ni, kotxina, asiri. Eta, hor txentokia dakat, da hor dazkatu. Hau da, irudietan ikusten ari garen hori asiri, ez da? Da zure auto-tailerra. Hori da, guztiak. Eta horiek dira zure harribitxia. Hor Antonio nare bado, baina, bestia neria dira, bestia. Eta gurasoei opari berezi bat egin zenien zu, 50. urte hurrenean, konta iguzu, nola izan zen hori?
hori pandemieko urtia, hasi zan, bueno, justo egin ginean ite zuen 50 urte eskondu ziala. Bai. Eta ama beti izatezun, que juntziala, 600 baten, viaje novioso juntziala. Ah, bai. Eta esan nion, bueno, bietuko niko txo. 600 bat eta Logroñotik ekarri nien hau, 600 hau, eta behaiek ezagien ezerrez. Da hartu nion behaiei, porque esatezun ama, taitxa, eskondu zuela nire kulpatikan. Eta hor dut bai. Berazuk horre, ez horrak itxatu nahi zenuen bereekin, ez da? Eta hor dut ekarri nien kotxia, eta egun hori, bueno... Haze oparia, ez da? Bai, da juntzian berriz itziarrea, eskondu zian itziarren, berriz juntzian 600 zian. 50 urte eta gero, berriz itziarrera eta berriz 600ean joan ziren. Eta gero, bueno, kotxea hortxen dakatu hondikan, da, bueno, ni nunian 25 urte eskondu nitzala, berriz egin ginen. Eta horrelako kotxeen ordezko piezak aurkitzea lan zaila da, Oskar? Ez, saiatu inber pixka eta gaurko gunean interneten da. Erraixo da, haben kotxeentzako pieza bihatzia, 15-16 urteko kotxe batentzako. Bai, ez da? Bai. Oraindik badago merkatu hori? Bai. 600 entzako da kasutan, txapar, mekanika, dana kasu. Eta kotxe 16 urtekoa, igual ja deskartaloga eta ez da kasu. Zuri rallietan parte hartzea ere gustatu izan zaizu? Bai. Orain ere hartzen duzu parte? Bueno, hain euna pixkate geldikan, baina, bueno, Andriak esate ditzetz, baina, bueno. Abiadura gustatzen zaizu pixka bat, ez da? Bai, pixkate. Eta non hartu izan duzu parte? Ze lasterketa? Bueno, ibili naiz, campeonato vasco de montaña, ibiltzen, Fiat Uno turbo batekin. Bueno. Eta rallietan ere, klasikoekin? Subida montaña, ez. Ez, hori da de velocidad. Bai. Eta gero, bueno, inun rally, panda, abek, berduena 4L, baina panda horrekin. Ados, Marokon izan zinen? Hori da, bai. Beraz, 4L-arekin egiten den bezala, pandarekin ere egiten da? Pandakin egiten da, bai. Eta R8-arekin egiten da, Antonio? Ez dakit, ez da uste baina haitu hori. Bai, Renault Clio beste zea badago, bai. Aizu, Oskar, zu mekanikari bezala, hemen bi artista ditugu, lasterre sekulako espedizioa egin behar dute. Ze gomendatuko zenioke edo, ze aholku emango zenieke bi hauei? Kotxea ondo ematea, ondo prepauta, eta gero, lau pieza besan dio leheno, baina importantiena, satu da eta ardu da eramateko. Hoiek, lasterketa eta ondoren erako, ez da, ospatzeko egindako kilometroak. Eta deserturako, hor barukaldean, hor arean eta ondarretan dabiltzan erako? Nibiltzeko, bueno, plantxa batzuk eute ja, eta, baina, bueno, gelditzen badira kotxia. Gurpilak zulotik ateratzeko tabar. Hori da, bai. Eta ordezko gurpila ere hori topikoa da, baina hori garrantzitsua zengoa. Baina gehiagirez, porque bestela zulo egin du. Bai, ondarretan, ezkenian takoa hundile baldin badazka, zulua eta luk bera. Eta regulartasun rallietan ere parte hartu izan duzu? Zer dira rally horiek? Hori dia, bueno, emate izue rally neunian hasi baino leheno, ordu bete bat, pare bat ordu lehenuo, hori roadbook o nondik anjun berdezun, eta eman berdezu regulari, emate izue regularidade zea bat, eman berdezu. Ezin dezugun, ez azkarro eta ez polikillo. Bestela, pena dizabiteu. Eta geho, horretik pasatzen baldin berdezu, lo que sea, media baja bitea, baina beti izatea, 50 por hora, azpitikan, 49,9 máximo. Eta media hori mantendu berrezu. Eta, garo, eta ez galdu, porque ez dakizun nondik anjun berdezun. Orientazio froga bat ere bada neurri batean, ez da? Ez galtzeko, eta aizu, eta rally da aparte kotxearekin lasai, pasiatzea eta gozatzea? Bai, kotxe badakate hola deskapotabilia, eta udan da horrekin, paseo bat, buelta batin, kostaldian, kotxe horrekin. O 600 akine, bai. Bai, ze, klasiko hauek atera egin behar dira, ez da? Erabili egin behar dira tarteka. Ez badezu muitzen kotxia, gehiago, estropa egitea, ez ibiltzen baina. Geldikan baldin mao, azkenian dana gortu itea, gaztezu arrankatzen du kotxia, eta ura galtzeula, freno mesea. Beti, goitu
inberda, ez dela. Bai, Antonio eta biok badakigu lagunak zaretela, eta proiektu solidarioetan berak kontatu dugu, elkarrekin parte hartzen duzu. Zu ere horri izaten zara, saltxan, ez da? Bai. Oiek, ekimen politak dira zuentzat, eta zuen autoi erabilera bat emateko ere, bai, ez da? Hori da, bai. Bai, politxa da. Azkenian, beti iten duzu bestiatik gana behiz oze. Baina, politxa, aurrela kotxe moitzen duzu, lagunak iten duzu, nire kasuan lagunak eta klientiak. Bai, politxa, oso politxa. Eta aurrera begira, Oskar, beste erronkarik, edo beste autoren bat begiz jota badukazu, edo beste ideiarik? Askoi, baina... Bai, ez da? Bai, begia botatzen dizu askori, ez da? Bai, zeitxar, baina, dena ezin da? Momentu ez. Nahiko dazkat. Hasi nintzen pandemiako dazkan beste hori bezala, Fiatek izun hone beda hori. Olako iguala dakat, ekarri nun piezetako, eta pandemian, etzion lanik eta zer, taierra juten nintzen, hasi nintzen desmonto nien dana, eta pensan nien, prepauko, o zirkuita juteko, osea, eta hortxe haukazu, prestatuta. Handakat, bai. Inion, hasi nion behakin, ja pintatzen da zea, eta jendeak eskatzen aldizkizu autoak, haizu, Oskar, etorriko zinateke, ez dakit, ezkontza, evento, festa, ekitaldi... Bai, boda bateako eskauntzin zea bat, lagun bat, laganion, eta geho hiloba eskonduen berdu aurten, eta zoze komento ezin, da hondik anizit esan, baina, ni presen hau. Bai, ez da zu Dotore jantzi, kapela polit batekin, eta aurrera ez da. Bai, gustatzen zaitu hori, osea. Andoni eta Ibon ikusi dituzue, bai Antonioren eta bai Oskarren autoak, benetan sekulako harribitxea dituzte, gustatu zaizkizue? Bai. Fiata, politxe da guztiate, Fiata. Bai, zue ere noski klasikoak gustatzen zaizkizue, badukazue bakarren bat bereziki gustatzen zaizuena, gaur ikusi dituzuen horietakoren bat? Bai, adibidez, berak dekona hori Panda, Fiat Panda, hori ni asko gustatzen ez, eukitzen man, hausoko batek eukitzen man, eta bai, hori beti eukiote guzteko. Bai, ez da, zuri ere bai? Niri BMW guztetik, niri 30 lehenko. Ni klasikoa naz. Bai? Bai. Klasikoa baino azkarra, Bai, bueno, bisek alba dien eukin, hobeto. Bai, ez da? Bai. Ea zer diona Amaia Agirre, zuri zein gustatu zaizu? Ze auto gidatuko zenukezuk ikusi dituzun hoien artean? Nik deskapotableetako bat hartuko nuke hola pasiatzeko bain. Urte hasieran giro beharra dut izego honekin. Eta hoiei behiratu naizela, gauza batekin postu naiz, harritu inau, egia esan, nola ipatu duten pieza ordezkagarriak errez topatzen diala gaur egungoa baino errezago alegia. Eta hortik tiraka pentsatu dut askotan nahi degula ez, auto erosoa eta berria eta behintzat segurtasuna eskainiko diguna, baina askotan ez otegean kanpo itxurari jaten ematen aritzen, txapak egingo bagintu bezala nor eta ez motorrak ez. Eta gero, mekanika zenik behintzat ezer gutxi dakit, eta askotan berrikuntza ez dakit aurrerapena izaten dan, gaur egun zer nahi piloto pizten zegularik bere alafun behar dugu tailerera eta makina batean sartu ez. Elektronika zoragarria ondo di joanean, baina akatsak edo arazoak ematen hasten danean hasi zaitez ez, jatorriaren bila. Eta jatorria bakotxe hauetan ikusi dugu, eta gaur egun dena hartalde eta dena homogeneo eta dena kanun bati jarraika antolatzen ari geran honetan uste dut abiadura hundian bai, baina nondik gatozen ere jakin behar dela. Eta motorrak gainbegiratu eta martxak automatikoki sartu ordez gure eskuz aldatzen jarraitzea hobea dela. Laizter uste baitet autoek gidairik ere ez dutela beharko. Eta horko esan jarraitzeko, asmo solidario horietan eta gazte horiei zorte hon kilometro luze horietan. Zorte hon, eta zuri eskerrik asko, Amaia, urte berri hon berriz, eta bidelagun izaten jarraituko dugu urte berri honetan ere. Eskerrik asko, ondo izan. Eta egia, zorte hon, zuei, bikote, erronka makala ez da, aurrean daukazuena, gero eta gutxiago falta da. Azkenengo lantxoak ere lotzen hariko zarete, ondo joan da hilaena, besarka da hundi bat, eskerrik asko Antonio eta Oskar zui ere tortzeatik. Eta jarraitu, zuen pasio horrekin gozatzen, urte berrian ere, ondo izan. Eta guazen, Izaskun Moianok urte berria hasteko modu osasuntsu bat proposatu nahi digulako, badakizue garaia hau izaten da, gure buruari aginduak eta promesak egiteko garaia, entzun eta ikusi Izaskunek esan behar dugu.
2023. urtea hasteko, badakizue kirola egitea dela helburuetako bat, eta gu Hernaniko Denontzat gimnasiora etorri gara, gu bezala beste hainbat lagunek, helburu berdina dutelako. Baina asteburuko parrandaren ostean ongi molatuko ote gara ariketa guzti hauek egiten, ikusiko duzu. Isma, urtarriak 2 eta kirolgune hau beteta. Bai, egia zanez, bere hitza bete dute, ze esan dute etorriko diala eta hemen daude, osak ez ondo. Turroia arrebarkoa, azkenean, bai. Gimnasioa beti mantentzen dut, eta etxean ere ez du diskriminatzen janaria. Beste egun bat gehiago da, edo gehiago kostatuko zaizu gaur? Gaur gehiago kostatuko da. Hombre, pixka gehiago bai, resaka eta hori izatea. Lehen bailen, astea, hobeto. Bueno, pixkat gehiago kostatu, baina hemen gaude. Azkenean rutina bat baldin badaukatzu hartuta gogoarekin hartzen dezula. Gogo hori edo motivazio hori nondik ateratzen duzu? Hombre, bain gogo gutxi, baina... Berez. Motivazioa da hori, eguneroko lanarekin hori lotuta eta ez ustea. Plaza hartu eta etorri eta listo, pentsateko da, bai asko. Barrutikan eramaten dut, ez dakit nola esan, azkenean ni behar dut. Hau ez badakat, falta zai zerbait. Biharra honek engantzatu ditu pila bat. Kirol mota nahiko horreza da, azteko da orduan ez da asko kostatzen. Berriro hastea eta bere martxan puntu hartzea. Jendiakin giroa eta oso nada. Ja horrek animatzen zaitu etortzea. 2023ari begira zure helburuetako bat zen kirola egiten hastea. Beita segitzea. Bueno, esatea erresa da, gero bete egin behar da. Kirola mantendu konstante izatea bai helburutako bat zan. Eta abendua da jabetea errarua, gimnasioentzako. Zer jende asko ja oporra bezala azten dute eta usten dute jabete osoa. Eta otsailean ere jarraitzen dute. Bai, hortik aurrea ja bai. Aste santua arte nahiko ondo. Agian perezarekin etortzen zara pixka bat, baina gero ja bukatu eta gero esaten dizu ba. Ze ondo. Oain etxeazoa, eta bueno, ja indezu egunekoa, iristetzea, animokin, eta ja eguna aurra doa. Esan didazu, aurreko ostiralean parranda ere eukitzen dutela, denontzakeko afaria ere eukitzen dute. Bai, hori da klabea. Bizitza eskaini da kirola, eta beste gauzak ere bai. Orduan hemen garrantza ematen dugu, bai. Piskat damututa zaude egindako parranda horretaz, orain? Que me quiten lo bailado, bai. Bueno, ikusten badezu aurpegia, bai ikusten zinediak, afariak jundianak. Parranda erretzera etorri zara. Hoi da. Bata eta bestiarekin inkompatiblea. In behar da, mantendu jim eta ñam. Bata eta bestia. Bueno, itaz, hori da zure momentua da. Ikusi nola egiten dute bestiak, orain zure txandela. Venga, animo, itaz, hori da zure momentua. Hori da, luzatu du hankak. Ondo, bueno, estilo nahiko ona, itaz, nahiko ondo, ojo. Aguti bera, hori da, oso ondo. Luzatu besoak, pegi hori mesedez. Bini bat pixka bat, hori da, oso ondo. Posturio oso importante da. Bueno, nahiko ondo, hola, alkolakao. Horita, zorein bukatzeko zurarik eta favoritoena, burpia. Etxandalurrean, horren gora, salto eta txalo gora. Hori da, holakoak 3 bakarrik. Horrak ezu beste bat. Eta azkena bukatzeko. Oso ondo, eta urte berri hon. Isma, lehenengo eguna izateko? Bueno, lehenengo izateko guztu ondo. Bueno, helburua bete dugu beraz, kirola egiten hasi dugu urtea. Hori da, klabea, osea, que oso ondo, zorionak. Izaskun, oso ondo, Bueno, denok agozabalik utzi gaituzu hemen. Eskerrik asko, ongi etorriko zaizkigu zuri ikasitakoiak. Zuk ongi ikusi duzu Izaskun, Bidal? Oso ongi. Ongi moldatu da, ezta? Bai. Hor burpiak egiten, eta... Gaurko bakarri ez da, zeo zer gehiago badabil, eroaten dut denpora gehiago. Antzematen da, entrenatuta zegoela aurretik. Hori da, oso ondo, zorionak emateko. Bidal, urte berri hon? Urte berri hon, Ondo hasi duzu urtea? Bai, oso ondo. Familia giroan, gustora? Bai, egunepen laguntu nik Bai, eguraldi zoragarriak. Ona direnik ez dugu esango, baina... Ez, baina zoragarriak. Kalean ibiltzeko bintzat... Hor geldituko gara. Paregabea, ezta? Bidal, aurten urte berriari ekiteko osasuna askotan eskatzen den gauza bada, eta osasuna zaindu egin behar da, horri begira jarriko gara. Duda barik, aleginduko gara horretan. Batez be, esan duzun izango garrantzia dukon, batez bi alegintzea. Alegintzea. Eta zein dira gaurko sintomak? Ordeni joango gara bitu, joango gara gure hitzak joango dira, 3 bide horretatik. Bat izango da lehenengoa urte berria, 2. galdituko gara osasuna, eta 3. ifiniko dugu egin beharrezkoak. Zertarako izango dira, bizitza osasuntzua. Horri azken baten, 2023ko osasuntzu sentigo itizan. Eta batez be hori. Eta Izaskunek adibidez, orain pistatxo bat eman digu, aurreko bideo honetan, eta orain jarraian pista gehiago eskainiko dizkigu. Osasuna hori zaintzeko egin beharreko horietan, ze proposamen, ze aholku, ikusi. Oso ondo.
Zuek uste duzue Gabonetan egiten ditugun bazkariak eta edaten dugun guztiak eragina duela gure osasunarengan? Bai, nik uste baietz. Bai, batzuengan bestengan baino gehiago, betire. Bai, txarreako. Nik uste urtean behin bakarrik egiten badugu azkenean urte guztiko gure habitoak edo ez ditula asko aldatzen. Dena bere neurrian, inberda. Kontrol batekin egiten bali maezu eta esan du bezala urtean behin, egiteagatik ez da ezer gertatzen. Zuek egiten dituzue? Gero eta gutxigo, ez dupena balio, hainbeste afaldu gero ia joateko. Luisa, gian afaldu ostean kirol pixkat egin barko zenuke? Guztia bajatzeko? Ja, baina ez dia orduk, ja. Ez gutxi joan da, ez da. Oso xamarrakea, baina hola da, bai. Zuek badauzkazue 2023ari begira helburu edo asmori? Ez dakat helbururiko lan nagusiki. Erretzea ustea, taulako gauza. Kirol pixka gehiagitea, komuniko litzeake. Bai, forman jartzea pixkat. Eta gimnasiora pixka gehiago jutea ere baita. Gimnasiora pixka gehiago jutea zer esan nahi du? Jutea, aurten etzarelako joan? Bai, jutea, hortik anaztena bai jun. Aurten junez, baina bai, mantentzia eta oin bezala, segitzia juten. Gauden bezala aguantatzen bali mate gondo? Ni nerburua behobia beste behin egitea. Eta, albaldin bada marka pixka bat hobetu. Atzo aralarren egon ginen, bolta batxo bat ematean, oseak, hola segitzen bali mate, jazta. Egunero pixkatibili eta, hola. Beti nago zaintzen. Beraz, urtero zure helburua betetzen duzu? Bai. Eta zer egiten duzu zaintzeko kirola egin? Danak. Dieta bat edo egitea? Hain naiz, eta hori bai segiko etitzen. Hor, pixkat. Ez da bate, uste duzu beteko duzuela zuen helburua? Espero de baiet, denbora limaka saiatuko naiz betetzen, baina... Txipa jartzia eta bai. Nik uste jarri behar dezula helburu bat dela egitea planin bat noiz jun, denbora batzuekin edo data batzuekin planifikatuta okitzeko eta azkenean zuk ikusteko derrigortuta zaudela egun horretan jutea eta ez, jungo naiz, jartzea egun batzuk juteko benetan. Konstante izan eta... Uste duzu beraz lortuko duzula? Uste baietz. Hori da ohitura, beti, daramat urte asko, hola. Eta ze moduzko errutina daramazu adibidez medikuarenera, joaten zarete? Bai. Zenbatero joaten zara medikura, zu? Inoiz. Ez, ni duela pia, ez naiztela juten medikura egia esan. Behar dania, baina hori bestela... Urtean behin ez, baina 2 urtetik behin analitika bat bai. Agian osasuna ongi izateko komenigarria da joatea, Nik uste dut baiet. Familiako medikura jutea ikusteko dena ondo dagoen. Adibidez, analisi gehiago egitea? Hori bai. Bai, urtero, hori bai. Eta beti nago ondo, orduan... Laneko reviziotan azkenian urtero odoleko balioak pixkat ikusi eta listo. Baita. Odole mailak izan geha bilok. Eta neskak izan da kontuan hartuta, gian ginekologora gehiago joatea? Ja, ez gun egia esan. Baina, igual marko gineateke. Eskerrik asko Izaskur eta eskerrik asko gure herritarrei. Erantzun asko eman dituzte, pista asko eman dituzte. Bai, ni beste ator dozela. Bidal, pistak hemen daude. Gure Gabonetako arbola hemen daukagu. Hori da, hemen daukagu. Eta haure pixkanaka kentzen joan beharko dugu. Hori ingo dugu. Baina pixkanaka kentzen. Beitu zabi, apurbet laburpenez horiek esan dutena. Zein izan da, gure lau oinarriak izango litzateke genetik ardu batetik, beti pentsatu bakotxateko berea, beste alde batetik izango dira, batez be joaten direna zelango gorputzak erantzun ematen duen, da zehozer faiatzen badeun mediko eta horretarako ikusiko dugu. Hirugarren ezin izango litzateke, hirugarrena joango gara pizkanaka eta ikustiko dugu zelango garrantzi daukan batez be gure txertoak eta zetarako osasuna indartzeko. Eta azken izango da bizimoduak, eta gehienak hemen izango dira. Hemen daude 2023ko opariak. Bola bakoitzak zerbait jartzen du, hartuko dugu lehenbizikoa. Hau, Bidal ezaguna egiten zait, horrela irakurrita. Lehenbizikoa, hementxe, kirola. Kirola. Hau askotan aipatu diguzu Bidal. Hori. Kirola, zergatik, kirola. Zergatik. Zertarako. Zertarako. Honeteko bere garrantzia, gure bizimoduan, zelengo garrantzia daukan, batez ikusita, hau jarduera honek, egiten duena da gorputza dinamika horretan sartu. Gure gorputza mugitzeko da, ezin da geldi egon. Orduen kirola ez da bardin 20 urtegaz. 40 urtegaz, 80 urtegaz. Intensitatea aldatzen da. Hori. Baina beti martxan. Beti martxan. Intensibitatea alde batetik eta beste batetik azelako ariketak. Orduen beti hori kontuen hartuta, ez inoz geldi egon. Batez be hori. Eta bakotxa ikusiko dugu ze kirola egin behar dugun, sabi. Hemen daukagu. Zoragarri, beraz, 2023an mugitu egin behar dugu. Ariketa fisiko den eta mugitu. Zer gehiago egin behar dugu 2023an, hemen daukagu beste bola bat, arbolari bolak kentzen badigu, ez gabe geratuko gara. Hori, dekalogo. Ebetxe, dieta,
Jaun Andreok, dieta, haure... Oso ondo, ezaguna da, izango litzateke. Bai. Bigarrena, dekalogo inguruan izango litzateke gure bigarrena. Eta dieta zelango garrantza dukan, ez bakarrik. Kirola egin, ekintza egin, mugitu, batez be jakin behar dugu, erre behar dugule eta ze modutara erre. Horretarako deko hemen, gure dieta esan duzun ezabi. Dieta ere egunero egin behar da, ez da? Urte osoan, ez? Horretan joango gara, ez da dieta bat egin hilabeteko eta berriro itxi. Ez, egunero, bizitza egunero egiten dugu, dieta egunero egin behar dugu. Eta hori dieta zelango izango da, sabi, inoz aurreratu dugu. Erdia gutxi gora bera, dietza osasuntzua izateko gure 2023koa izan behar da. Erdi gutxi gora bera, gure batez be elikagiak izin ditezela, ez da frutea eta barazkiak, erdia gutxi gora bera. Beste laurdena zer izango da, gure zerealak, hor joango dira bebai, gure patata bebai joango dira bere laguntzarekin dagozenak eta baita ere gure lekaleak. Eta beste laurdena, gure proteinak, aragia, arraina, arrautzak izango dugu, baita ere gure esnekiak eta lekalea lagunduko dutzie. Eta hori izango litzateke, simple eginda. Eta holango toketxu betzuk bizitzari emoteko apurbet esaten dana. Kapritxoak bai? Kapritxoak. Baina erdia, barazkiak eta fruta. Eta gero laurdena besteak. Eta nozean behin, eta apurbet emoteko holako saltzapurtxu bezertarako. Ardo pizka bat, zagardo pizka bat. Baina pizka bat. Pizka bat, esaten dan eskoaz beti gausan dirik. Hor dago problema, Bidal, pizka, hor dago. Neurriarekin izaten dugu askotan problema. Tira, urrengoa zabalduko dugu, urrengoa... Hau ere, bai, urte berriarekin, bai, erronka polita da. Analiziak, bai, asko hariko zarete, honetan pentsatzen, analiziak bidar. Begiratu, hau bez zentzunarekin, eingo dugu. Segiti dinogu analizia zentzunarekin, zabi. Batez ikusi behar dugu ez dala bardin, ariketa fisikoa egiten denen bezala, 20 urte, 40 urte, ero 80 urte. Orduen, normalean, jente gazteak ez du arazorik izango, zetarako, kontrolak egiteko. Baina, esan behar dugu, eta noz hasi egiten analiziak. Batez be normal bagagoz, eta gure bizitza horrelakoa bada, hor gazteak esan duten bezala normala, hor 30 inguru, 40 inguru, tarte horretan, beti da ondo egitea jakiteko zer gertatzen dan gure bizitzan, gure gorputzan, esan dugune, horritan, batez be pausoatan, hori zer garrantzi dukon jakitea zelan dagoen, eta egitea ondo dago. Eta gero handik aurrera, esango dozku gure medikoak, esango dozku gure zentrotan, esango dozku, noz jarraitu behar dugun eta ze modutan jarraitu kontrolatzen. Bai analizak, bai, baina mesedez, ez oratu larregi, bizi ondo eta kontrolak egin tokatzen da moduan, momentu horretan esaten dozkunean. Urtean behin egin da, momentu horrekin. Hori da, hor dukagu, hori da. Tira, hartuko dugu beste bat? Hirugarrena. Venga, kasu honetan, beste bat, hau ere... Izan ere, Bidal, dena dira beharrezkoak. Hori da. Dentista, hortza begiratzea. Haure urteroko zita, ez da? Hori, hau ezin bedire esan dugu, sabi, gutxienez, urtean behin, eta zer ingo esku dentista. Garbiketa bat, behintzat, ez? Hori, batez be, garbiketa, ingo dozkolako revizio bat ikusteko zer gertatzen dan. Da berak esango dozku zeo zer berririk, eroso zer gehiago badeukagu. Ze garrantzikoa ez da bakarrik hori egitea, zentzunarekin eta minikete zukiteko, beste lesiorik eroadeko ikusteko. Ez, zehorti deukagu beste arazo, osasuna, gorpuz guztiko arazoak posible da horrek laguntzea beti apurbet haunditutezan. Orduen, guretzako garrantzizkoa zer da, prebentzioa zabi. Horregaitik, zelango garrantzia deukan, hau ere behintzen urtean behin. Hori da. Eta berak esango dugu dena ondo dagoen. Hori da, zabi. Bosgarren horretagu. Bosgarren bola... Espezialista. Hori da. Espezialistaren gana joan. Gero, bakoitzak erabaki beharko du. Hori da. Ze espezialistaren gana joan behar du. Begiratu, argi daukagun egerro egunean da geuse bat. Aldatzen direla, sarriten, holan esatet izena epeak eta. Baina, argita garbi, zelan 50 urte inguru esan dugune batez be pasatu ezkero, beti kontrola eta revisioa, batez be, minbizia, alde batetik. Bai kolona eta estelo inguru horretakoak, zelango garrantzia dukon zigusten da hor dekogule intzidentzi haundia. Orduen hori egitea, esaten dena, kontrolak, holako esaten den odole... Odol arrastuak izaten dira. Arrastuak ero badako hori, hor, badeko guta, bialtzen dozku osakidetzak ere egiteko. Orduen, hori hartzen dugunean, egiten dugu, da berak esango dozku, emaitz horrek, ia ber espezialista jarraitu behar dugu dinamika jarraitzeko. Ez deko gule erantzuneik ondo dagolako, baina bestela jarraitu behar dugule.
Hori alde batetik. Beste alde batetik batez ere, emakumeak zer izango da, batez be emakumean arazoak. Azelako adina daukaten, revizioa jaimea duizela, batez be gazteak. Zan du hor gazte batzuk, ez diela joaten inoiz. Ondo dago, baina pentsatuko ze bat, prebentzioa, zein perrek komentatu dugu hemen, harreman sexualak eta dala. Azelako garrantzia daukon batez be, zaintzea, preservatiboa, zaindu, gaztea, mesedez, zaindu, harremanetan eta zaindu. Bigarrena, azelako adina jarritzen badugu, ikusi kontrolatu behar garalan osean behin, batez be, minbizitasunak eta gertatzen direlako non. Gure esaten dana hor umetoki lepoan, hor zerbizan, eta hori kontrolatzea ondo dagola. Adin bakotxak, begirikuk esango ginekologoa zelan egin, eta gero esaten dana titiek, batez be, esaten diena horri minbiziak, emakumeak. Ukitu gure burua, ukitu. Hori, revizioa batez be norberak egin, eta zozer rigirri eskiro, joan behar gara derrigorrez gure ginekologaren gana. Eta bestela, berrogeta, 10 urte heltzen direnan eltukoiaku, guri joateko kontrolatzen. Horri gauza guztiak gure medikoak ifiniko dozku beti kontuan zelan egin. Aiztu barik, eta espezialisti ipini dugu lezamen, esango dugunera gauza bat, zeime jente, daukagu kontrolak gure espezialistarekin urtean behinero, gure gaixotasuna gaitik. Hori mesedez, ez itxi. Eta ginekologoa aipatu dugu, Bidal, esan duzu garrantzitsua, beraz hemen genukan haure sartuko dugu. Orden horregaiti sartzen dugu hemen, ze azken baten horra aurreratu dugu espezialistana, baina ginekologoa zer da? Garrantzitsua. Batez be garrantzizkoa horretarako, emakumea beti kontuan eramateko. Berriro abendekoagu. Hori da. Urrengoa, hartuko dugu txertoak. Txertoak orain. Bai, hauek askotan entzun dugun izan. Txertoak, Jaun Andreok? Eta zelan esan dugu lehen ere esango garrantzia daukan, horritan esaten dana batiz be, esan dugune, holako pilarrak, gure gorputzeko lauretako bat, txertoak gaur egunean argi dagona zientziarekin zelango hobekuntzak. Ikusten dugu, txertoa batez be. Batetik umeak. Hori, gure egutegi ikusten dugu umeanak eta helduanak, eta segit ikusten dugu zorri. Ze batez be horri izango da zabi, arriskurik egin daukaguna, txertoak umeak zer gertatzen dira, umeatekute batez be direzala kondinokarren, zaten dana beti arrisku gehien daukatenak gure bizitzan. Zondinokarren ez daukuren babesak eta orduen txertoak ia. Hor, lehenengo urtean eta bigarren urtean, horrelako moltzo bat daukagu, pila bat. Eta gero jarraitzen dute, 16 urtera arte jarraiko dute, baina dana mesedez, danak ifini, ez aztu. Horrekin dozkune da osasuna, gurentzako be. Helduen kasuan, txertoak. Eta helduen kasuak, hori, eta koronavirusa. Txerto ordeukagu gripeana, ordeukagu neumokokoana, badeukagu, eta horri pebardin, guk ez du behar gure buruan, ordeukagu gure egutegia eta gure zentroan, gure arduradunak esango dugu. Beste bat, hau izpolitia da, emaileak izpolitia eta garrantzitsua, ez? Zelango garrantzi daukan batez be pentsatzea, gauza asko eman daitezke. Gabi, ematea, ez da bakarrik izan dut, ze garrantzi daukan hartu emanak, emaileak, momentu honetan ez du hartu egiten bakarrik, amaiten dugune da eman, odola eman, eman odola, organuak eman, gure medula eman. Eta bezarkadak eman ere, bai, eta bezarkadak ere. Musuak ere, bai. Horiek ere importantak dira, eta horiek ere sendatzen dute. Hori, eta horrek erango dozku, Eta horrek ekarriko gaitu gure arbola bolari gabeko arbola, hau da marka, hau zuaitza ditu beharko digu arbola, ez? Bidal, bizipoza, hau asko gustatzen zaigu. Horti azten bagara lehenko, ematen bizipoza gurekin izango da. Eta gurekin badago bizipoza, pospozik biziko gara. Eta hori izango dugu gure osasuna. Zer esaten nuidu horrek zabi? Posipagagoz, eta jarraitzen badugu, ez dugu gaur besterik. Baina noizetak bolarik amenezukin, azkenengo, esaten dana mesua, gelituko jakuk bakarri pat, eta izin bagara posik egon, triste bagagoz, humoretzu ez bagagoz, beste ide arraro apadugu ez gure orkutza mesedez, astu eta horrin badugune da pauso emon lagunekaz eta batez be gure osasun mentala, ze hori da batez be gure garrantzia handia dekotena, ez itxi eta jarraitu dinamika horretan indartzen. Bidal, eskerrik asko guri bizipoza ekartzeagatik, urte berri hon, ondo hasi urtea, eskerrik asko hemen izateagatik, eta urte berri hon esan da, liburu berriarekin dator gaurko gure gonbidatua Olatz Urkia, arratsaldeon! Kaixo! Olatz, El Búho de Rabel da zure liburu berria, gustora, maitzarekin? Oso pozik, bai. Moskun bizi nintzenean hasi nintzen idazten, dola 7 urte, eta hori buruan sartuta eduki dut urte guzti hauetan, eta azkenean
hori txalapartarekin lortu eta argitaratzea, osea, oso pozik nago. Zazpi urte, pentsa zema gauza izango dituzun orain guri kontatzeko, guk galderak egiteko irrikiz eta zure erantzunak entzuteko desiatzen. Olatz Urkia, El Búho de Rabel liburu aurkeztera etorri da, eta gehiago iragarkiak eta berehala. Arratsaldeon guztioi, urteko lehen bi bazuek ari gara ikusten, ari gara gozatzen Euskal Telebistan, eta gaurko gure gonbidatua EITB-ko berri emailea da. 3 urte eman ditu Txinatik Euskal Herrira etorri ezin da, azkenean Gabonetan iritsi da, etorri da, eta liburu berriarekin El Búho de Rabel. Biba Olatz Urkia! Hauko, Olatz, kaixo, arratsaldeon, ongi etorri. Ondo? Bai. Bueno, Euskal Herrian aspaldiko partez, eh? Bai. Esan daiteke kosta zaizula Euskal Herrira bueltatzea, ezta? Ze gora pixkat eman duzu kanpoan. Bai, kostatu pixkat, hori azken momentuan, hori protestak zeuden ez Txina, puntuan egon nintzelako guztia bertan bera, uzteko pentsatzen hon igual honeko kerrera egiten badu, eta Euskal Herrian harrapatzen hau guztiak berriz bueltan bidaliko naute segituan, hola? Baina azkenan hori etorri naiz eta oso pozik hemen. Zalantzekin, azken momentura arte. Eta etortzeko motibo berezi bat ere bazen euken, ezta? Hortxe daukazu eskuetan El Búho de Rabel, zure kostatakoa, 7 urte esan duzu, Bai, bueno, ez da izan 7 urteko lana izan da. Hasi nintzen idazten hori duela 7 urte Moskun bizi nintzenean, baina gero aparkatuta utzi nun, Txinan hasi nintzenean berri emaile bezala lanean, ez neukan denbora honekin lan egiteko, eta urte asko egin ditut, hori kajoian sartuta egonda novela, eta azkenean duela 2 urte gutxi gora Pekinen hasi nintzen berriz bueltak eta bueltak ematen, eta hola. Azkenean ikusi du argia, eta oraintxe hitz egingo dugu zure liburuari buruz, baina orain beste berri emaile bati deituko diogu, berare askotan ikusi izan dugulako nazioartean guri berriak ematen, orain geltokiz geltoki dabilen arren. Biba Jon Artano! Haupa, Jon! Arratsaldeon, Xavier! Arratsaldeon! Urte berrion! Urte berrion, Jon! Urte berrion! Ondo? Urte berrion, zuri ere! Bai, ez da? Bueno, zuek lanagatik inoiz elkar gurutzatu zarete edo tokatu zaitu? Maike aldiz aritxu gara lanean elkarrekin, baina aurrenekoz elkar gaur uste dut. Bai? Bai, aurrenekoz gaur, bai. Urte mordo bat eta gero. Bai. Eta Moskun? Baina Moskun egon ginen. Lanean? Bueno, amara unan... Bai, nien irratitik eta zuk... Bai. Baina gero, nik uste dut, harremanik eta ez duena, ni behintzat horitzapena hori dut, ez du 2008an joan zinen Txinara. Bai. Ni 2008an joan nintzen Kolombiara, eta horre korrespontsaliaren malurak eta konpartitzen genituen. Bai. Zea, konversazio luzezen batak. Bai, ez da. Haizu, eta kazetari alderraia, Jon, hori jaio egiten da, ala ohitu egiten da bat horretara? Nik uste dut, galdera hori olatzi galdetu behartzea, nik baina askoz alderraiagoa izan delako. Bueno, ez dakit, nire kasuan ohitu egin. Urte batzuk badara matzazu, Bai, Txinan 7 urte. Eta aurreko denak gehitu ezkero? Bueno, aurreko denak ni Moskun bizi nintzenean kolaborazioak egiten ditu irratian eta berriaren zati dazten nu, baina telebistan ni Txinan hasi nintzen, eginen, bai, hola zerotik. Eta ohitu egin naiz, hasieran eskaini ez diatenean Txinara joatea, pentsatzen ez, nik ez den nire burua ikusten zuzenekoak egiten, eta gero ohitu naiz, eta ondo. Gustora zaude, ezta? Bai. Bueno, itzuliko gara liburura eskuartean daukazu, El Búho de Rabel. Zer kontatzen duzu liburu horretan, Olatz? Zagit, igual emozionalki pixkat itxia den pertsona baten historioa do, ez? Erdi errusiarra, erdi euskalduna da, Moskura itzultzen da, bere jaioterrira, ametxe batengatik berak kontserbatorioan burutu nahi ditu ikasketak profesionalki pianoa jotzeko eta horretarako itzultzen da, baina hor topatzen da berarki zer ikusirik ez duen emakume batekin, ilapandegi batean lan egiten duen errusiar batekin, Olga, eta beraien artean amodio historio bat sortzen da, eta horrek erabat desegonkortu egiten du protagonista. Baina horret, ez dakit, aratago nik esango nuke kontatu nahi izan dudala pixkat, musika klasikoaren inguruan prozesu bat izan duen pertsona baten historia, edo zakit oso nozte kontatu nahi izan. Zure bizipenekin, omen du, zer ikusia, baina ez omen da autobiografia bat, ez da? Ez. Pertsonaietan eta gertatzen denean horrez dago nirekin zer ikusia duen ezer. Zuk ez daukazu pianoa jotzeko pianoa jotzen ikasteko ametsik ez duzu? Ni pianoa jotzen dut, baina hobi moduan, bai, ez profesionalki inola ere, eta ez daukat amets hori ere. Baina autobiografikoa da igual eszena tokian. Zen nik uste novela hau idaztean kontatu nahi izan dudala pixka, bueno, kontatu ez. Igual bildu nahi izan ditu da nolabait Moskuko
xetasun txikiak, ez? Elbideak, hor bizi nintzen pixuan elbidea, edo horko parketan ikusten ditu negaztiak, edo olako eszenatokea, adibidez, neguan egunero gurutzatu behar nuen parkea, eta olako gauza txikia sartu nahi izan ditu nolabait leku fisiko batean, horrela gero ez azteko. Mosku beraz oso presentea dago, ez? Eszenatokia Mosku dela, eszenatokia erraldoi hori, zuri zer pizten dizu Moskuk, hiri bezala? Oso polita iruditzen zait, baina egia da, Moskun bizi nintzenean negua oso gogorra egin zitzaidala, eta igual eleberrian hori bai transmititzen dut, horregatik irakurri duten batzuk esan diaten nahiko iluna dela. Igual, egia da neguko Mosku hori hotza dela argi gutxi, ordu gutxi dauzkagulako argiarekin, kulturalki bai desberdintasun handia daude, eta baina ni beti esate dut, Moskura joan baino lehen Frantzian 3 urte egin nituen, eta bizitza askoz errazagoa izan zen, baina ez nau aldatu Frantziak, eta orduan Frantziarekin batzakat harreman ez txarra ez ona. Zailtasunek bat gehiago eragiten dute barruan, ez? Bai, Moskun zailtasunak eta Krimean zailtasunak izan nituen, baina harreman askoz bereziago bat daukat. Eta zerk erakarri zintuen pausu emateko, arrazoi ezin izan zen Krimeara joateko? Jo, ikasketak amaitu nituenean ez duen ikusten kazetari biztela hemen egiteko lan aukerarik, eta, gaztean nintzen, pixkat romantikoa, eta pentsatzen nuen, Errusiara ikastea, eta... Baina euki behartzen nuen Ernamuinen bat Errusiarekiko hori? Dostoievski, Rachmaninov... Musika. Bai, musika klasikoa eta horregatik, bai. Eta, ez dakit, Errusiara ikasi nahi nuen... Eta sarritan entzuten dizugu orain, pixka bat... Hemen mendebaldekook, euskaldunok eta euskaldunak ez diren mendebaldekook dituzten aurreiritziak ekialdeari buruz, Errusiarri buruz, Txinari buruz. Zuk baltzen eraman, zure zama, aurreiritzi zama Errusiarekiko? Bai, noski baietz. Bai, orain ez naiz oso ondo goratzen, horregatik bai gustatzen zait gauzak idaztea, ez dakitzu gertatzen zaizuen aurreiritziak dauzkazunean, baina gero joaten zeatenean lekura aldatu egiten gara, eta bapatean ahaztu egiten zaigu lehen nola ikuste genuen, ez? Neri hori gertatzen zait, pixkat, horregatik gustatzen zait orain adibidez, lehen aldiz Txinara etorri den norbaitekin egotea, beraien begiradaren bidez ikusteko eta gogoratzeko nola ikusten nuen guztia. Eta Rusiarekin berdin, ez naiz oso ondo gogoratzen egia esan. Baina bai, aurreiritziak neuzkan, noski. Esan diguzu 7 urte, lehenbiziko pausoak ematen hasi zinenetik, ez, novela honekin, zergatik luzatu da, hainbeste? Hasi nintzenean berri emaio bezala, hori aldaketa handia izan zen nire bizitzan, eta noski hasieran pixka zaila egin zitzaidan, orduan energia gehiagi hartzen zian lanak, eta ez naukan energia gehiago eleberriantzat, eta gero bai... Eskatzen du, ez da? Horrek energia, bakartzea, denbora, gauza asko eskatzen ditu, ez da? Bai, hori da, eta ez naukan denbora hori, eta bai, orain... Azken urteetan eukitut olako krisi momentuak eleberriarekin hartzen nun bakoitzan, esaten nun, ez da gustatzen jazer eleberria. Hori gertatzen da, ez? Bai, pila bat. Gaina hori, Moskun bizi nintzenean idatzi nuen eta orduan beste pertsona nintzen, aldatu naiz. Orduan hori hartzen momentu batzuetan ez zitzaidan gustatzen, eta hori, krisi momentuak egon dira, baina lagunekin zorte handia dut eta beraiek asko animatu naute bai, beraiek esan diate benga bukatu behar dezu, ez dakizte, eta hori, buruan zama hori neukan, eta pentsatzen nun, hau ez banuen amaitzen, ezinezkoa izango zela gero beste zerbait idaztea. Eta beste zerbait idatzi nahi nuela hori argi neukan, Txinari buruz edo, orduan amaitu behar izan dut. Bueno, laster zerbait kontatzen diguzune berriz idazten hasizaren horri buruz, eta hau jendeari eman diozunean, inguruak irakurri duenean, ze jaso duzu? Ze esan dizute? Goizegi da? Ez, denetarik, irakurri zuen lehen pertsona nire aita, lagunek, hainbat lagunek irakurri zuten prozesuan hori, lagundu nahi izan. Iritzizke bial izenien edo? Bai. Eskuiztribua edo? Bai, hori da. Eta hor, iritzia jaso nituen, eta gero argitaratu ondoren nire aita izan da irakurri duen lehena, nire aitak asko irakurtzen du, ni baino askoz gehiago. Eta? Eta esan zian gustatu zaiola. Bai, nire aita da. Bai, noski, nik uste bai ez gustatu zaiola. Bai, segitu honi irakurri zuen, esan zian erreza dela, irakurtzeko erreza dela, eta bar. Eta gero nire aizpake bai, esan dit gustatu zaiola, asko gustatu zaiola, eta gero nire amonak, 80 urteko amonak, esan zian,
ez zaiola asko gustatu eta momentu batzuetan gora galea eman diola. Bai, hori amonak esan dizu. Bai. Ze badaude egia da, gustatu zitzaren hori esatea, ez? Ze badaude estena gogorrak. Bai, noski. Bai, eta amonarentzat, hori 80 urteko amonarentzat, estena horiek oso esplizitoak eta bar, hori izan zen, gora galea eman ziola. Eta pozik handiena, zerk eman dizu, aurreneko liburu duzu, pentsatzen dut, zuke hainbeste ordu eta hainbeste urte inbertitutako lan hori bialtzen duzunean argitaletxera, erantzun hori, edo kaxa iristen denean liburuekin, edo norbaiten mezua, edo... Jo, igual, ezakit, han eslaba editoriaren erantzuna jaso nuen, esaten baietz, gaina goratzen ez oso ondo, Beijingeko gure taberna gustokoenean negoen lagun batekin zerbait hartzen, eta ikusi nuen mugikorrean, eta oso poza handia hartu nuen. Eta erronda ordaindu zenien. Claro, bai, erronda ordaindu eta ospatu genuen. Eta gero nobelekin kaxa etxera iritsi zenean, gurasoekin negoen, eta ikusi nuen, beraiek ze pozik jartzen ziren, eta igual horrek niri poza areagotu zean. Hori kutsatu egiten da, transmititu egiten da. 6 urte dara matzazu, EITB-ko korresponsala izaten, Txinan, ezta? Ia zazpi. Ia zazpi, ezta? Zazpi egingo dituzu. Otsaian uste zazpi. Nola daude gauzak orain? Han? Zerbait aurreratu diguzu, baina... Bai, orain, egia esan oporretan pixka deskonektatu nahi izan dut, eta aldudan gutxien ikusi ditut albisteak, baina ezinezkoa izan da ez jakitea ze bertako lagunek eta kontatzen diate egunero, ez? Eta egoera orain nolakoa den, denak kutsatu dira, 2 astetan. Pasada bat izan da. 3 urte hauetan, benetan, nik ez dut ezagutu Txinan kutsatu den inor, ze oso neurri zorrotzak izan ditugu, ni oraindik ez naiz kutsatu adibidez, Txinan eta hemen erez. Eta hori, protestak izan ondoren batean ireki zuten guztia. Ziaboga hori nola egin zuten? Protestengatik hori... Bai. Esketa harrigarria izan zen hori, ezta? Bai, hori harrigarria izan zen. Askotan galdetzen dutenean, ea protesta hauek sorpresa izan ziren guretzat, esaten dugu, igual sorpresak handiena ez dela protesta izan, baino gero etorri zen erreakzioa. Ze hori izan zen egun batetik bestera, protestak izan ziren Beijingen, eta batean urrengo egunean, agintariek egin zutena izan zen alde batetik indarra erakutsi, adibidez polizia pila bat jarri zituzten hirian, eta horre egon ziren niri zuzenekoak egiten arazo pila bat eman zizkiaten poliziek, baino aldi berean iragarri zuten hori pixkanaka irekitzen hasiko zela guztia, eta egun gutxitan batean PCR-ak ez genituen egin behar, orain arte egunero egin ditugu PCR-ak denek Beijingen, eta hori ikusi genuen protestariek eskatu dutena betetzen ari zela gobernua. Oso garraroa izan da, protesta izan da, oso, emaitza ona izan duen protesta izan da. Baina hori aurreragotik ikuste genuen egin behar zutela lehenago edo beranduago. Ze jende oso nekatuta zegoen, ekonomikoki kolpe gogorra ari zen sufritzen herrialdea, eta hori, eman behar zuten pausa hori. 3 urte pasa dituzuan, Euskal Herria etorri gabe, nola... Zenbat baldintzatu du egoera honek zure egunerokoa, nola izan da zuretzat adibidez lanerako? Bai, pandemia hasi zenean ni hemen oporretan egon eta aste bat lehenago joan behar izan nintzen Beijingera, hasi zenan guztia, Wuhanekoa eta bar, eta hor goratzen naiz lehenengo, 2 hilabete eta erdi uste izan zirela egunero lan egiten, egunero, ez duen ez da egun libre bat izan, orduan hasiera hola oso gogorra izan zen, eta hori, gero 3 urtetan egoera pixka aldatzen joan da, batez ere esan duzuna, baldintzatu nire bizitza, ezin izan dudalako bidaiatu Txinatik kanpora. Pandemiaren aurreko urteetan Asiako korrespontsalian bidai asko egin genituen, Indonesia, Zelanda, Berrira, Tailandia eta bar, bidaia pila bat, eta azken 3 urte hauetan aldiz Txinaren barnean egon behar izan gara, orduan, ez dakit kazetari gehienentzat bezala, izan da pixka derrepikakorra, beti pandemia. Txina hobeto ezagutzeko balio izan dizu adibidez? Ez dakit zer esan egia. Pandemiaren garaiko Txina ondo ezagutzeko, baina hain desberdina da pandemiaren garaiko Txina eta lehengo Txina hori, bai. Ni atentzio eman dit, nola esan duzun idazteko joerarena, norbere pentsamentuak eta gordetzeko, ze egia da, bestela ezarian aldatu, ahaztu egiten zaizkigula, o genituen pentsamentuak edo. Eta orain, pandemia iraunduen bitartean, aritu zara, egunerokoan da idazten da, ez? Ez, idazten ez, baina buruan, pixkat, kontrola ezina iruditzen zain niri, ez? Igual, ezakit, kalean ibiltzen nago eta zerbait ikusteet eta hor buruan gelitzatzea pentsatzen, hau, sartu nahiko nuke eleberri batean, eta hor juten da guztia pilatzen, baino paperean ez.
ez dut ezer idatzi. Eta bueno, hori bai, idazten badet Txinari buruz zerbait, ez da izango pandemiari buruz. Uste pandemiari buruz asko idatzi dela. Ze izango da, Txinari buruz gehiago, ze esan diguzu zerbait idazten hasi zarela. Zerbait aurreratu dezakezu, zeri buruz ari zaren idazten edo? Txinari buruz, ez dakit oso ondo historia zein izango den, baina helburu nagusia niretzat pertsonaia txinatarrak sortzea eta irakurle batez ere euskaldunari ekartzea da, pixkat estereotipo horiek puskatzeko edo. Hori, bai. Hori da helburua. Eta pertsonaiak eta ja antolatuta dauzkazu edo pentsatuta daukazu edo hau sartuko dut edo... Ez, badakiz bakarrik eszenatoki bat izango dela Beijingetik 5 ordura zaldian ibiltzera joaten naizen estepa bat. Bai. Sartu nahi ditut bi eszenatoki nagusi bat, igual hirian, Beijingen eta horko kontraesanak eta kaos guzti hori transmititu, eta gero aldi berean hori beste bigarren eszenatokia landa eremuan eta zaldian ibiltzen garen leku horretan egongo da. Beno, olaz, berri emaile bezala lanean ikusiko zaitugu orain. Zure irudi batzuk ikusiko ditugu, lan asko egin duzu. Ikusi zaitugu 11 notizia eta albiste guri ematen, eta zuk sare sozialetan partekatutako momentutxo bitxi polita hau. Ikusi ezagun. Ya han comenzado los Juegos Olímpicos de Invierno de Pekín, 16 días de competición, y lo que tenemos que hacer ahora mismo en este informativo es irnos en directo hasta la capital de China. Hola, Turquía. Sí, ya han empezado varias competiciones, pero empezarán a disputar Domiñac, no me sale la palabra, perdón, a partir de mañana, sobre todo. Oso, nada. Zuri grazia egin zizun horregatik partekatuko zenuen noski? Bueno, hasieran ez zian graziarik egin, Baina gero ikusi nuean ja ezin nula kontrolatu, igo zutelako sareetara eta esan nuen, bueno, ja. Zer den hizkuntzen, zenbat hizkuntza hitz egiten dituzu? 5 gehi txinera bidean 6. 6, Bai, baina denak gero eta okerrago, Nahasmen bat. Gertatzen da. Jon, zuri gertatu zaizu inoiz horrelakorik? Erdeaz esan nahi eta euskeraz etortzen ez, alderantziz? Bai, noizbait bai, eta gero hango gaztelerakin eta, baina ni atentzio eman zidan, olatzek ze ondo hartu zuen hori, eta bide batez publikoari azaldu zion, bere une hortara arteko bere egun zen izan zen. Zega, minutu bateko zuzenea da, baina aurrez 18 ordu, 16 ordu zenen amatzen lanean, eta seguro asko etzen aurreneko izango. Horrek importantzia handia dauka. Kontestua. Orduan hobeto ulertzen da, bueno, guk hobeto ezagutu nahi dugu Olatz Urkia, eta Jon Artanok geltokiak. Erakutsiko ezigu, zure bizitzako geltokiak, Jon. 3 geltoki eta bada non aukeratu emakume honekin, hori, urte mordoa daramalako hemendik kanpo, interesante litzateke, ez dakit ja zeure burua etxera itzuli zarela irakurri dute komunikabideren baten egin dizuten elkarrezketa, baina ez dakit zure etxea, oain. Nik ere ez. Non da, oain. Etxera itzuli zen edo etxea utzi duzun. Baina tira, 3 geltoki horiek zeuk aukeratu dituzu, eta esan nahi bete-betekoa dute, eta aurreneko Euskal Herritik ez oso aparte, hemen landetan. Zergatik aukeratu dituzu landak? Bueno, haurtzaroko argazkia edo erakutsi nahi nuen. Argazki zintzara hor. Bai, aber, asmatu. Zuzara, anaia duena... Bai. Koletatxoarekin. Bai, ez, familiaren argazkiren bat aukeratu nahi nuen, eta egia esan egon nintzen hor bilatzen eta bilatzen, eta argazki batzutan gaude gu 3 amarekin, beste batzutan 3 aitarekin, eta ez nituen aukera asko 5 ginen argazki bat aukeratzeko. Baina hori, hau landetan, kanpinean atera genuen, eta goratzen ez txikitan asko gustatzen zitzaidela bertara joatea. Hori, familiako opor zoriontsu horiek. Bai, horrela zen, bai. Eta oroitzapen osona dazkat. Bai, txikitan hori familiarekin oroitzapen honenak ditut, oporra hauetan eta mendian. Ze nire gurasoi asko gustatzen zaie mendira joatea, eta hori asko eskertzen dira, sartu digutela 300 pixkat mendira joatearen eta kirola egitearen kultura hori, eta bai, hori, oroitzapen polita dazkat horre bai, kanpinean. Eta horrelako lotura, familiarekin, senidekin horrelako lotura eukita, nola eramaten da 3 urtez haiek aurrez izatea? Batzutan, faltan botatzea dituzu, da hori noski baina ohitu itezea, bai, nik uste dut, bai.
zu adibidez, kanpoan egon zenean. Nik ez nuen horrelako zeek egiten, hain epe luzerik, Baina urte bat bai, ez? Ni urtean pare bat egiztor zenitzen. Bale. Etxeko galdetu behar, ez da? Beraiek zenbat botatzen duten falta. Hori ere bai. Kanpoan dagoena. Bai, bueno, etxekoak ohitu dira ere. Bai, baina hori, igual falta botatzen dituzu, baina horrela gero etortzen zenean, baloratzen dituzu gauza txikia gehiago, ez? Orduan iruditzen zait badukala bere alde ona, bai, horrek. Ederki, landak hori biebukon zen, lehen izan didazu. Eta bigarren geltokia Errusian. Uste dut, San Petersburgon ateratako argazkia dela, baina hori zoriz da. Ezen duen zuk justu San Petersburgo erakutsi nahi, baizik eta lagun horiek eta herrialdea bera, ala? Bai, hori da. Ze, bueno, hori beste etapa bat niretzat, Errusiako etapa hori oso garrantzitsua da, baina hor bizi nintzenean, ez nukan mugikorrik ere uste dut, ez nuen argazkirik ateatzen, ez goratzen naiz WhatsAppa eta erabiltzen azkenetariko izan nintzela, eta ez dauzkat argazki asko. Horregatik aukeratu dut argazkia, nire bilagun honenekin nago San Petersburgon ingenun bidaiatxo batean, eta hori, esan duan bezala Errusian, Krimean 3 urte egin ditun eta Moskun 2, eta oso etapa garrantzitsua eta berazgarria izan zen. Eta San Petersburgo oso polita da. Niri Mosku gehiago gustatzen zait, egia esan, baina polita da, bai. Orain ari nez pentsatzen zure lagun honenak aipatu dituzu, eta Krimean 3 urte, Moskun 2, Beijingen 7, aurrez Grenoblen ere izan zinen. Zer dauzkazu, munduan sakabanatuta lagunak, lagun honenak diren horiek, orain ez dira Beijingen edo? Bai, sakabanatuta ia dena. Bueno, Silvia hemen agertzen den, hau Bilbon dago, baina beste lagun honenak ia denak hori sakabanatuta daude, eta horregatik askotan esaten dut, niretzat perfektua izango zela, adibidez, urte batzuk barru Euskal Herrira itzultzen naizenean, munduan sakabanatuta dauzkan lagun horiek nirekin Euskal Herrira ekartzea. Eta komuna bat sortzea. Bai. Baserri bat edo edukitzea, zaldiekin, nire txakurrare ekartzea hemen daukan, nire txakurra, por cierto, agertzen da, eskur. Eta hori, eta lagunak ekartzea, eta denak hemen Euskal Herrian bizitzea, ze Euskal Herrian oso ondo bizitzea, noski. Tira, beraz, familiakin opor zoriontsuak, kakotxartean, ezok esan duzu, tekstuala delako, ez ironiaz. Eta gero Errusia eta 3. geltokia gaur egun etxea edo, erdi etxea bintzat baduzun Txina. Eta Txinako zein leku? Bueno, hori, zaldian ibiltzera joaten garen leku hori aukeratu dut, zagit. Uste, Txinan bizi ditudan momentu honenak, bertan bizi ditudalako. Hemen, hori, lagun hon asko agertzen dira, oio bat badakate bai, harrapatu egin nun, gaixoa. Zertarako, argazkirako? Gustatzen zaigu, hor bizi den gizon batek erakutsi zian nola harrapatu oioak, eta hortik aurrera bazakit tradizioa bihurtu da. Eta ara joaten garen bakoitzean, zaldian ibili ondoren egoten geha oioak harrapatzen, eta hor dago argazkia. Eta lotzen zaitu denak, lagun talde hori lotzen denak, zaldi zibiltzea. Zaldizkoa, zer ematen, nola deskubritu duzu hori, edo zer ematen dizu zaldi gainean ibiltzeak? Bira, uste zaldian lehen aldiz ibili nintzela, lehenengo argazki horretan, kanpin horretan. Bai, eta asko gustatu zitzaidan, eta gero hemen txikitan 2 urte egin nituen klasetara joaten eta, animaliak txikitati beti asko gustatu zaizkit, eta zaldiak bereziki, eta Beijingen berriz hasi nintzen zaldian ibiltzen, eta oso, Beijingen ez, Beijingetik 5-6 ordura kotxez. Hor ondoan dago Barne Mongolia eskualdea, oso leku polita zaldian ibiltzeko, estepa oso luzea daude, eta galopean ibiltzeko, eroen moduan ibiltzen dira bertakoak, ez dira kontuz ibiltzen lasterketak egiten dituzte, eta orduan oso ondo dago zaldian ibiltzea gustatzen zaion edon hori gomendatzen diot. Eta hori, lotura polita da, ez? Elkartu gara, hemen daude hori txinatarrak, ni eta errusiar bat ere, eta denek daukagu hori, aman komunean hobi hori, eta ordu asko egiten ditugu zaldian ibiltzen. Ondo dago, ze beste modua da, ez? Igual, batzutan hitz egiten egoten gara, baina batzutan ez dugu hitz egiten, bakarrik korrika joaten gara, eta gero elkarrekin bazkaldu, bezakit, afaldu hor lo egin, landa ere muan, eta oso lotura berezia sortzen da. Ze inbidia ematen dena honek. Ez da, Xabi? Oso polita bai, trenean hasi gara eta zaldian bukatu dugu. Ondo, ez da geltoki txarra izan.
Eskerrik asko, Jon, oso geltoki ederrak gaur ere. Familiari buruz zerbait aritu zarete, familian esan diguzun mendizaleak badirela, irakurzaleak ere bai, eta zu bezala telebistan agertu zaleak? Nik uste dezet. Eta lanik ez du inork egiten telebistan, eta horrela konturik? Ez, denak erizainak eta medikoak. Bai? Bai, ez dira telebistan ateratzen? Ez. Gaur ere ez? Ez. Probatuko dugu? Probatuko dugu. Idoia eta Xabi, arratsaldeon! Haupa, Kaixola, sorpresa! Argitu ezagun, ez zaretela edozein Idoia eta Xabi, zarete Idoia eta Xabi Urkia. Urkia zurmendi. Anai Arrebak. Anai Arrebak, bai. Hala, ze sorpresa, Bai, Olatzi, zuek ez duzu olatzen. Eta Kirikuna, baina sorpresa aurpegia duka, olatzen momentu honetan ze olatz. Bai. Sorpresa polita da zuretzat? Bai, oso polita, noski. Ez dira telebistan aterazaleak eta... Ez, baina hor daude, ondo ikuste ditut. Oso guapoak, biak. Hor gaude behartuta, baina azkenean entorri gara. Izurra. Ezue, bikote, zema demora egon zarete zuek olatzekin gabonak gozatu gabe? 3 urte? Bai, 3 urte. Bai. Azkenean pandemia ze hasi zen 2020an, justo gabon horretan olatze egon zen gurekin, eta goratzen naiz justo hasi zirela hitz egiten koronavirusari buruz, eta nola olatz han bizi zen eta korrespontxala den, azkenean joan behar izan zen area. Eta geroztik ez dugu ikusi, aurten arte. Eta zer moduz eraman duzue? Baina, hemen gaude guztiak familian. Zer moduz eraman duzue hori? Pues... Oitu egiten da bat? Bai, nik uste baietz. Gaina gaur egun, mobilarekin, WhatsAppen bidez eta hola, egon geha kontaktuan asko hitz egiten genuen olatzekin, eta orduan ez ez du nabaritzen hainbestea gola kanpoan, baina gero orain etorri dela berriro etxera, oitzen zea berriro gotea etxean, eta da, falta genuen olatz. Olatz gabonak elkarrekin pasa dituzue, aurten? Bai. Nolakoak izan dira, edo zer moduz etxera buelta hau? Oso ondo, hori, lehen astea pixka eta raroa egin zitzaida, baina segituan hogetu naiz eta oso gustora nago hemen, egia esan, eta gabonetan oso ondo pasa dugu, oso ondo jan dugu, musika jarri genuen eta dantzatzen ibili ginene bai denak. Denetarik egin zenuten. Eta irakurri duzue olatzen liburua, El Búho de Rabel. Xabi eta Idoia? Nik oraindik ez dut irakurri, ez dut gezurra esango. Ni naiz fan handia. Novelaren fana naiz. Zuri gustatu zaizu? Bai, pila bat gustatu zait. Egia esan, irakurri nun neukan kuriositate pila bat, eta irakurri nun oso errex eta azkar engantzatu nintzen asko, eta gomendatzen dut asko liburua. Eta bertan sumatu dituzu olatzen arrastoak, esan dezagun, bere bizipenetan oinarritua delako. Egia esan, hori zabenean irakurtzen dobela, nola dagon kokatua asko Rusian, bai, gogoratzen zera, olatzegonean Rusian, edo gero ere, protagonista euskalduna da, eta orduan, konektatzen duzu pixkat olatzekin, eta azkenan ere galdetzen nion asko olatzeri eta hau, baina gero hori asko daude detaile txikiak olatzenak, baina hori ez hainbeste ere ez. Aizue, bikote, pandemia aurretik zuen ama Txinan izan omen zen, olatzi bisita bat egiten. Zuek oraindik ez omen zarete iritsi, Txina ezagutzeko gogorik edo asmorik bai? Bai, noski. Pentsatzen ari gera, turistak joan daitezkenean Txinara familia guztia joatea olatzi bisitatzea. Karaoke batera ere bai, gustatuko litzake joatea, pixkator parrandan bai bere lagunekin. Eta, azkenean kristongo bakat Txina ezagutzeko, edo Txinaren zati txiki bat. Hain handia izan da, ez dugu denbora edukiko guztia. Eta eskurreren nahi dugu ezagutu olatzen txakurtxoa. Nire txakurra. Bere lagunak, eta nahi dugu eman bajunere ama eta itarekin izango zen. Grazioso. Ez dugu labideiatzen, biako atera. Olaz, familia babesa izaten da. Biatu behar, bai. Familia babesa izaten da. Zer dira zuretzat Idoia eta Xabi, zure Anai Arrebak? Ui. Joe, hori, familia.
Bai, txikitatik horre hon diren bi pertsona, ez? Nere neba gainean nere antzan diakala esate dute aurpegian. Nere neba beti esate dela nere berdina baino altuan. Bai, hori esate dute, bai. Bai. Eta Idoia, pues, txiki-txikitatik egon da hor, ze, bueno, biak ez, baina Xabi ni baina 6 urte gazteagoa da, eta Idoia ni baina 2 urte gazteagoa, orduan ba hori, txikitatik, hori, landetan eta mendian eta bar horre hon dira. Xabi da, landetan besuetan zeneukan mutiko hori, ez da, mutiko txiki hori. Haizue, agurrak ez dira xamurrak izaten, eta alastear olatzi tokatuko zaio berriz agur esatea. Despedida horiek nola dara matzazue, Xabi eta Idoia? Bueno, ni egon naiz pixkat pentsatzen igual egun hauetan, eta izango da bueno, pixkat zaila igual, baina ere bakigu olatzen etxea, beste etxea ere dagoela Txinan, así que bera pozik balin bada, pues guere egongo da pozik, eta espero dugu orain ja etortzea gehiagotan, así que pozik. Idoia eta Xabi, eskerrik asko, sorpresa ematen laguntagatik, benetan plazer bat zuekin hitz egiteak, gozatu zuen arrebata, zuen aizpataz gelditzen diren egun hauetan zukutu zuen arteko harreman hori, eta urte berri hon, familia, eskerrik asko. Bai, berdin, eskerrik asko. Txina joaten direnean nora eramango dituzu, lehenbiziko lekua, nora eramango dituzu? Ba hori, Xabik esan duena karaokera. Hori egin beharra dago, ez da? Eta zaldian ibiltzea, bai. Guk karaokerik ez daukagu, baina antzeko zerbait bai, ez? Baukagu lehiaketa bat, oso pixia, oso azkarra, oso politia. Eta urte berrian, lehenbiziko lehiaketa egingo dugu, Jon Garaterekin, Zirtzat! Hau baino! Urte berrion, Jon! Zemoz! Ondo, ba. Hau da jertzea ederrak erregena. Bai. Jertzea polita da, izarte... Altze Peliperena? Altze Pelipen jertzia, hau dalako Zirtzart Christmas Edition, harta no? Gabonetako berezia, bai. Xabi, azkeneko aldiz, hola, rekuento eman genunen, nola zan? Maialen 16 eta zu 9. Maialen aurretizi joan, Maialen ez dago gaur hemen, orduan aste honetan deskanso hartuko dugu, baina entrenatzeko... Ez dugu zenbatuko? Ez du balio hone, baina entrenet... Ba, gure harten, bai. Nik uste nik irabazita zenbatu egin beharko nukela. Gaur puntua ez, Maialen ez dago lako. Orduan, entrenatzeko balioko du, eta gaur gaina bakarrik ibiliko, osea. Orduan, bai, hemengo atrilean Xabi, zu jarriko zea, eta Olatz eta Jon hangoan. Bueno. Bai, bate. Bueno, orduan gaur ezin diot hartan hori kulpari gota, ez da? Ez, gaur irabazizkoa zure merituk eta galdutare berdin. Bueno. Hasiko gea, oin ez da pulsagailua ber, hasiko gea lehen da bizi beti bezala Rafagakin lehenengo txanda dalako. Zirtzar! Japa, ondo! Oso, ondo! Venga, Xabi, zurekin hasiko naiz gaur batera dena zuntzako? Hasi! Venga, torrea! Xabi, munduan biztanlerik gehien dituen herrialdea Txina da. Zein da bigarrena? Rusia. India. Xabi, zema biztanle ditu Txinak? 1.200 milioi inguru edo 1.900 milioi inguru? 1.900. 1.912. Xabi, 1976an zu jaio zinenean estrainatu zen Asteriz eta Amabi probak marrazki bizidunen pelikula. Egia edo gezurra? Egia. Egia, bai. Xabi, aurten Gasteiztik eman ditugu kanpaikadak ETV-en. Eta iaz? Iaz. Berdin, Gasteizen. Bai, oso ondo. Xabi, horoskopo txinatarraren arabera 2023 urtea, zodiakoko zein animaliak ordezkatzen du? Uretako untxiak edo uretako tigreak? Uretako untxia. Bai. Eta Xabi, zenbat urterekin hilda Benedikto 16garrena? 85ekin edo 87ekin? 87. 85? Bueno, baino? Aurrekoak ondo. Neko ondo. Apa, Oso ondo, Xabi. Oin zuen zat. Vale. Gusto nindezu etxalo, oin zuen gabatzen. Egin Txinako kalderak, Olatzi. Vale. Batu du beste badao. Jon, Ola Turkia alderantziz esan da, Aikur Tazlo da. Egia edo gezurra? Gezurra. Aikur Tazlo da. Olatz, 1986an, zu jaio zinen urtean estreinatu zen, ETV-en Edurne Ormazabalek aurkezten zuen Katukale saioa. Egia edo gezurra? Egia. Gezurra, urrengoan, 87an izan zen. Jon, zein urtetan eman genituen kanpaikadak San Mamesetik? 2008an edo 2010an? 10an. 2008an.
Olatz, urte hartan akats tekniko bat egon zen eta ez ziren 12 kanpaikadak emititu ETV-en. Zenbat kanpaikadarekin sartu ginen 2008-ra. 8rekin edo 10rekin. 10rekin. 8 kanpaikada. Aket txikillo, no? Bakarrik. 11 segundo, baina. Bai. Jon, domina gaztelaniaz medaia da. Eta ingelesez? Medal. Medal, oso ondo. Eta Olatz, domina txineraz? Ez dakit. Xunsang, menda. Vale. Baina oso ondo. Xunsang, medal, ondo. Bai, marka, jo, ikusi behar dugu orain, mesedez azpin jarri, nola gaturan kontua. Jon eta Olatz, bi, Xabi, 3. Beira, bakarrik baina nahiko ondo. Bigarrengo txanda da orain, bigarrengo probaragoaz, Rafaga, Zirzart! Bueno, Olatz hau proba hau, Olatz zuretzako sortu dugu bereziki, izan ere azken urtetan albiste asko mandituzu han Asia ingurutik. Ze gertatzea, albiste horiek gero gogoratzea denbora pasata edo momentuan bota eta gero asko astu iten dira. Astu. Ba, guk albiste batzu jarriko ditugu orain eta probatu behar dugu, aber, badakizkizun guztiak buruz edo ez. Bueno, Xabi, zurekin hasiko naiz eta lehenengo albisteakin, noa? 2016ko uztailaren 17ko albistea da. Olatzek zein albiste emantzigun Txinatik, hor dago argazkia, eta albistea da A. Oe iratzargailua asmatu dutela, alegia, vibrazioekin eta esnatzeko oe bat, eta B. Txinan jendeak siesta botatzera juten dela Ikeara. B. Ikean lo egiten dula jendeak. Erantzuna da, sartu? Oso ondo! Oso ondo! Ikearria, bai. Goratzen nahi, bai. Goratzen zea? Bai. 2016, ja pasadi hori. Ikeara lotara. Oin, zuentzako da, bigarrengo albistea. 2019ko apirilaren 30-koa da hau. Japoniako enperadoreak abdikatu egin zuen. 100 urte zan, enperadore batek ez zula abdikatzen eta 2019an gertatu zen. Nola izena zuen enperadoreak? A. Hirohito edo B. Akihito. Ez da egitola oskatzen dan, baina. Hirohito edo Akihito. Da, eta semea, zua izu. Akihito. Akihito, esatu. Eta erantzuna mesedez hartu. Oso ondo. Zuk esan dezu, Hirohito aita zan. Bai, hori. Oso ondo, bazekin olatzeko hori, eh? Bai. Eta bagoaz, 3. albisteaki. Xabi, 2016ko azaroaren 17koa da, Olatzek ohitura bitxi baten berri emantzikun. Jendeak txoriak parkera eramaten ditula paseatzera. Kai holan eta korreakin eta hola. Guk hemen maskotak ohituta gauden bezala han txoriekin. Nondik eman zuen albistea? A. Tokiotik edo B. Pekinetik. Tokio. Tokio. Esan du Xabik, eta erantzuna da? Pekinetik. Bueno, oin zuek asmatze bezu ella empate. Vale, venga. Laugarrengo albistea. Hau da 2016ko martxoren 10-koa. Loiuko aireportuan bi txinatar harrapatu zituzten beraien maletetan angulak biziri zituztela. Txinara eraman nahi zituzten geroan hasi eta aingirak saltzeko. Loiuko aireportuan maletetan zenbat kilo angulekin harrapatu zituzten. A. 53 kilo edo B. 64 kilo. 64. 64 kilo, esan du Olatzek, erantzuna da? 53. Zan, errexea, 53 kilo. Bueno, oso ondo, nik uste ja, ez, lehen bezala gatuko zan, markagailua sartu. Xabi lau, Jon eta Olatz 3. Puntu bat aurretik Xabi, eta azkeneko txanda da, hemen erabakiko da dana. Rafaga, Zirtza! Epa, doratua. Bai, galdera doratua, 5 puntu, hone 5 puntu balio ditu. Asmatzen badezue 5 puntu gehiago, ez badezu asmatzen 5 gutxiago. Eta orain bai, eskuak atzean, eta nik galdera irakurriko dut, eta gero bat biteiru esan dakoan hor pulsadore eman bertzai. Ezinezko da Xabi gaztea honetan. Azkarra da, Xabi. Ja, claro, azkarra izango da, Parri, tau. Habe, ikusiko dugu. Galdera da, 2010an, Guazemank 3.0 saioan esketxa egin zuten. Mikel Urrutinda etxea korrespontxala Ipar Koreatik, Pyongyantetik albiste ematen ari zela nortzuk agertu ziren bertan. A. Gorritita bere animaliak, B. Lazkaoko talogileak, edo C. Zaldibiako txosnak.
1, 2, 3. Baina, Jonek eman dio lehen da bizi. Bai. Eta orduan zertarako dago argia? Ingurugatik ondo aiek. Eta orduan... Eta agarrik zeman dio gartan. Eta argia zertarako dago orduan? Eman berriro, a ber. Bale. Nik barra eskat... Bueno, ikusten, ez du lako ikusten. Barra Jonek eskatu eman nahi dio dut. aurrena. Bai, bueno. Ba, orain asmatzea falta da. Jon, 8 kanpaikadarena gainditzen ari gara honekin, eh? Bai, aurre. Gordik eta bere animaliak, Lazkaoko talogileak edo Zaldibekoko txosnak. Talogileak. Talogileak esan du Jonek. Ala, sartu mesedez bideoa. Marka. Biongianen dago gure berri emaile berezia, Mikel Urrutinbetxe. Aurrera, Mikel. Eta gurea da, barura sartza lortu duen telebistakate europear bakarra. Badirudien saioak astera doazela. Goazen ikustera, lehenengon saioetako irudiak hemen dit. Hemen ere bai! Talogileak. Oso ondo! Ona. Akordatu ite. Artano, talo bero bat. Bueno, ez dugu esan, baina saria irabazi duzuna hemen dao. Zer eraman ote dezue gaur, zer irabazi ote dezue. Beira. Ojo. Katu, Japonia! Urte berria! Japonia erraziko. Eskerrik asko, Frati. Bueno, Jon, eskerrik asko. Bueno, Jon, argi dago arazoa etzela zurea, eh? Bengo batik irabazi dugu. Ez. Bueno. Berri asko mandizkiguzu, hasian zaudenetik, Indonesiako tsunamia, Zelanda berriko atentatuak ere bai. Zer berrik eragin dizu barruan gehien, olatz? Ba, Indonesiako tsunamiak igual, oso berezia izan zen, beldurra pasatu nuelako. Bai, ze hor tsunamia izan zen, eta ara joan ginenean tsunami alerta zegoen, erreplika baten alerta zegoen, eta gogoratzen naiz, familiak, por cierto, denek esate ziaten egun jo, ja, atera hortiko latz, utzi lana, bota dena pikutara, bai. Ze agertzen nintzen zuzenekoetan itxasoarekin atzen, esaten, alerta gorria dakagu, eta esate dute beste tsunamia datorrela, eta bar, eta hor beldurra pasan nuen. Eta nire bizitzan lehen aldiz itxasotik urrun egotea zen nire nahi handiena, ez? Hori, bai, interesgarria izan zen, bai. Baina hor egon behartzen nuen albistea zegoen tokian. Bueno, gu, albistea zegoen tokian eta han egontzaren albiste bildumatxo bat prestatu dugu, zuk emandako lan hoien bildumatxo bat. Ikus ezagun, olatz urkia lanean. Une oro iristen zaizkigu tsunamia berriz datorrela eta alarma faltsuak. Faltsua izan edo ez errealitatea da hemen atzean daukagula Krakatoa sumendia 50 kilometrora dago itsasoan eta erupzioan dago. Kostaldetik ikusten da Darion laino grisa eta entzuten dira erupzioaren eztandak. Zelanda berria beti herrialde bakezale eta pluraltzat hartu dute. Horregatik atentatu honek dezepzio izugarria sortu du gizartean. Erasotzaile nagusiak bere manifestuan azaldu du horrexegatik aukeratu duela herrialde hau, baina hemen esaten dute ez duela lortuko atentatu honekin gorrotoa sortzea. Taiwanen iritsi da luzaroan itxaron dute momentua. Gaur, Taiwan homosexualen arteko ezkontza legeztatu duen Asiako lehenengo herrialdea bihurtu da. Gaur, Taiwaneko parlamentuan lehenengo pausoa eman dute eta aurrerantzean Asiako beste herrialdeek ere eredu berdina jarraituko dutela espero da. Momentu kezkagarrienak gerturatzen ari da eta hemen guztiak zain daude eta alde ateratzea lortzen badute segurazki hemendik izan beharko da Kobazuloaren sarreratik. 12 umeak eta monitoreak Kobazuloan orain igeriketa eta urpekaritza ikasten jarraitzen dute uriteak iristen direnean prest egoteko. Bargauean eztanda egin du milaka pertsonaren pazientzia kaleetara atera, esiak bota eta neurriak inposatzen dituztenei aurre egin diete, garrasika konfinamenduaren amaiera exigituz. Horrelako protestek emaitzak ematen dituztela ikusteak itxaropena sortu du. Xinjianen protesten aritik hainbat urbanizazioetan konfinamendu altxatu dute. Oraindik ez dute jakinarazi noiz hartuko den indarrean aldaketa hau, baina bai baieztatua geratu da aurrerantzean familia bakoitzak 3 haur izateko aukera izango duela. Hala ere, gobernuak hori bultzatu nahi duen arren ez du esan nahi. Bueno, hau lagin txiki da besterik ez da, zenbat albiste ez da, olatz? Bai. Zenbat lan, Bai. Asko, ara eta ona. Aberazgarria eta... Bai, eta minutu horren atzean dagoen angustialen esan duen, ez? Testuingurua. Bai. Zein da aurten pozik emango zenuken berria? Joe, galdera zailak izaten dira. Bai. Ezak gustatuko litzaidak orain Txinara itzultzean kontatzea irekieraren ondorioak ez direla haintxarrak izan, ez direla hainbeste hildako izan. Orain zero kutsapenen estrategia alde batera utzi ondoren. Hori, adibidez.
Orain Txinara itzuliko zara lanera, urrengo korresponsali aukeratzea zure esku balego, non aukeratuko zenuke? Txinan geratu nahi dut. Txinan geratu nahi duzu? Bai. Tokazu beste herrialderen bat begiz jota, etorkizunean joatea gustatuko litzaizukena? Agian Mosku, itzultzea interesgarria izango litzateke, bai. Edo Paris ere, baina Txina. Filologia errusiarra ikasitakoa zara, eta lehen aipatu duzu Errusian bizitzen ere egona zarela. Zuk nola hartu zenuen Pablo González kazetariaren atxiloketaren berri? Ba ez daki, uste Twitterren ikusi nuela, bai, eta bai, hori adibidez, albiste hona izango litzateke ere, askatu dutela, azkenan askatu dutela. Ze, bai, interesgarria izan da, interesgarria edo tristea izan da ikustea horrelakoak ere Europan gertatzen direla, bai. Polonian dago espetxeratua, urtebete darama kartzelan, leporatzen zaio Errusiaren espioi izatea. Bai, eta ez daukete inolako frogarik hori... Hori da frogarik gabe. Bai. Nola amaituko da zure ustez hau? Nola amaituko den? Ez dakit. Espero dut ondo amaituko dela, ze bere familia eta egongo dira oso gaizki pasatzen. Eta bera ere, bai, espero dut aterako dela. Bai. Atzerrian lanean aritzen zareten kazetarion lana, zenbateraino da arriskutsua, olatz? Ba, herriaren arabera gehiago edo gutxiago, ez? Baina, ni bakarrik hori, Asian egon naizen herrietako egoera ezagutzen dut, eta Txinan ere gero eta arriskutsuagoa da, hori egia da. Ze, nik ez dut imaginatzen Pabloren egoera bizitzea, ez? Baina, adibidez niri gero eta gehiago gertatzen zait, hori zuzenekoak egiten nagoela polizia gerturatu eta horrela besterik gabe galdetzen diaten zuzenekoen edukia, eta azaldu behar diet, eta kanporatzen gaituzte hortik, eta olakoak gero eta gehiago gertatzen dira. Eta Txinan ere izan dira, adibidez orain protestak izan direnean kazetario eta atxilotu zuten, Shanghai, bai. Eta ipatu duzu zuri ere jarri zizkizutela baldintzak, ez da, lanerako baldintzak, ez? Bai, hori hasieratik horrelakoak, adibidez badude gai konplexu batzuk, adibidez Tiananmenen inguruan saiatu garenan zerbait egiten etorri da polizia eta ezabatu arazi digute grabatutako guztia. Horrelako historiak asko dauzkago, baina egia azken urteotan gero eta sarriago gertatzen dela, ez norbaiti entrebistatzen egotea eta gai gatazkatxu baten inguruan, baizik eta besterik gabe kalean egotea, ni kameraren aurrean zuzenekoa egiten eta polizia etortzea eta oso modu txarrean kanporatzea, holakoa gertatzen dira. Baina nik uste mundu osoan, ez? Kazetarientzat batzuetan lana ez dela arriskutsua izaten dela. Gero, batetik dago, aipatu duzun bezala, ez da, naturaren indar horren aurrean arriskua sentitzea zuk, bestea da, kasu honetan, segurtasun indarren edo poliziaren indar horren aurrean arriskua sentitzea zuk, ez da? Bai, hori da. Jon, zuk sentitu duzu arriskuren bat, horrelako arriskua? Zerbait gutxi, eta hori hemen Pabloren kasu eskandaluzo hori aipatzen ari zineten, eta horrelako urrik eman ere ez. Baina, eta nik uste dut segun non zabiltzan eta segun noraino sartu nahi duzun, horre arriskua handitu egiten dela. Ez dakit noski, arrastorik ere, Txinako herri, baina esan duzuna bera nahiko adierazgarria da. Polizia kontu eske etortzeak osoa ez da izango. Bai, eta batez ere batzutan egiten duguna da autozentsura, asko, ze beldurra ematen du elkarrizketatuak arazoetan sartzea. Ze guri adibidez orain dela gutxi gertatu zitzaigun grabatzen egotea eta bapatean, barregarriare izan zen, baino ere kezkagarria, ez? Grabatzen ari ginen hitzaiten negoen kameran aurrean, eta bapatean ikusi nu beltzez jantzitako gizon bat hor mugikorrarekin niri grabatzen, eta hasi nintzenean ni berari grabatzen ere, hola jartzen zen eraikinei begira turista balitzu ez zela, eta zen, arraroa, eta gero jarraitu genuen ibiltzen, eta beste leku batean biratzen atzea, eta batean, gizona hor dago. Eta beste batean, eta hortze eta konturatu nintzen jarri zutela olako espia bat, eta adibidez kalean jendeari galdetzen ibili ginenean, beraien iritzia hori gertatu zen, alderdiaren kongresuaren albistea eman genuenean, Xi Jinpingek bere agintaldia luzatuko zuela, eta ikusi genuen gizon hori atzean zegoela, entzuten, elkarrizketatuek esaten zutena. Zaintzen ari zen, eta? Zaintzen ari zen, eta gero gu joan ondoren berriz atzera biratu genuen, eta ikusi genuen elkarrizketatuekin hitz egiten zegoela. Orduan, olako egoretan, esatezu, ez diot inori galdetuko ze iritzi duten, ze gero igual arazoak izango dituzte. Noiz itzuliko zara Txinara? Oraindik ezakate galdia, baina nik uste 2 aste barru edo itzuli behar naizela, bai. Eta aurre ikusten duzu arazorik bertara sartu alizateko? Orain ez, hori albiste ona izan da, ez, hori, esan dugun bezala 3 urte hauetan arazo pilatu ditugu sartzeko, iristean kuarentena egin behar genuen hotel batean, baina justu orain dela gutxi kendu dute hori,
eta urtarriaren 8-tik aurrera iristean ez dugu kuarentena egin behar. Noski PCR negatiboa eta hori behar dugu, horregatik espero dut ez detelako eta hartuko azken astean, ze bestela ezin izango dut Txinara itzuli eta ondo. El Búho de Ravel liburua, erakutsiko diguzu berri sortxea dago. Bai. Zure lehen novela, ezta? Bai. Ilusioa hundiz argitaratu duzuna, kostatu dena, ez? Bere denbora behar izan duzu, hortxe dago, denon eskura, irakurtzeko proposamen oso interesgarri bat. Olatz Urkiaren El Búho de Ravel, Olatz, zorte hon, 2023an Txinan. Eskerrik asko. Eta gozatu, familiarekin eta lagunekin, geratzen zezkizun azken egunok. Eskerrik asko bisitagatik. Ikusiko zaitugu eta entzungo zaitugu. Neguzun arte. Jon Artano, plazer bat beste behin, eskerrik asko, eta zorionak, irabaziruk, Ondo, Jon. Tira, guazen orain gure saioari amaiera ematera, badakizue, bibazueken saioaren amaieran zer izaten da. Artzaina, Ariz Gamboa, gaur urte berri egunez lehenbiziko saioa egin behar genuen Artzainarekin, baina ez da posible. Teknologiak ez du nahi non bat astelen honetan Ariz gurekin izatea, baina lasai, Aritzek etxeko lanak oso ondo egiten ditu, ez du gutxik egiten, eta gaur harri zulatzailei buruzko bideo poli-polit bat bidali dugu. Ikusi! Irure Hidalgo naiz, hemen Larboledan Zugaztietan gaude. Azalduko dizut eta erakutsiko dizut zelan den erabiltzen zen tresna bat, barrena edo laztabina erabiltzen duguna euskaraz. Lastabinaz hitz egin diguzu, barrenoaz, burdin ziri bat, harria zulatzeko. Noiz ze garaian erabiltzen zen eta ze helbururekin egiten zen zulo hori? Aspaldian hemen zonalde honetan badakizue oso importantea zen gure minerala, gure burdina, famatua, olairon, barrenarekin, erabiltzen zen apurtzeko harria eta gero sartzeko dinamita. Orduan horrela estanda egiten zen harria eta lortzen genuen minerala, mea. Horrelako burdin ziri bat erabiltzea, etzen erraxa izango, eta hori erabiltzen zuen jendeak doai bereziak eukiko zituen. Gainera antza denez, nahiko baluratua zegoen ofizio bat izaten zen, ez? Hori da, normalean erabiltzen zutena laztabina, ondo ikusita zeuden, baziren pertsona potenteak, gogorrak eta horrela ikusita zeuden ere, privilegio edo abantai batzu zeuzkaten. Eta ogibide zen hori poliki-poliki bihurtu zen baita ere lehiarako aitzaki, ez? Bai, nagusiek edo hartu zuten erabakia eta erabiltzen zuten sarrizoatzaile onak, langile onak, eta txapelketak edo apostuak egiten zituzten meategi ezberdinetan, eta dirua, animaliak, etxeak, hori jokuan zegoen. Momentu batean industrializazioak ekartzen du teknologia berriak sartzea eta lastabina alde batera gelditzea. Hala ere, erabakitzen da, momentu zehatz batean, herri kirol bezala, erabili eta plazaz plaza zabaltzea, ezta? Hori da, ja barrena geratu zen aparte, mailu pneumatiko erabiltzen zen, eta heldu zen momentu bat, Ortugeian, Euskal Jai batean, plazaratu zen berriro, eta hau da, oin dela, 24 urte edo, bueltatu zela herri kirol moduan, historia gogoratzeko. Zein da prozesua, alegia burdin ziri horrekin zulo horiek egiteko, lehiara joateko, zeintzuk dira ematen dituzuen pausuak? Oso tekniko da. Berotu behar da, entrenamendu pila bat behar da, altxatzen duzun bakoitzean laztabina kolpe emateko, lehengo eta behin leku berbera sartu behar dira kolpe guztiak. Zorrozten dugu barrena, azten zara ja zuloak zabaltzen, eta zulo gutxi gora bera, zuloak borobila izan behar dira, eta horretarako presizio pila bat behar da. Pelotari bezala, hartzen dugu espadrapo eta takoa. Eta horrekin eta eskularru batekin, azten gara sartzen eskularrua, babesten dugu espadrapo apur batekin, gero kokatzen dugu takoak, zatita, eta berriro izten dugu ja espadrapoarekin. Eta horrela, gutxi gora bera gehiena lortzen dugu kentzen, baina beti zaurien bat agertzen da. Altzau, biratu apurtzu bat eta emon.
kanpotik ikusika, segurazki askar ikusten, ematen du bakarri da igo eta jaitzi. Baina hor erdian dago biro txiki hori borobiltzeko zuloa edo barrena. Bi hamarkada luzez, herri kirolaren bitartez, harriaren gainean igota. Aitza eta barrenaren danbatekoarekin izan ginenaz hitz egiten. Mehatzarien izerdi tantak aurrera begira jarriz. Eutsi herriari eta lotu lurrari. Eutsi herriari eta lotu lurrari aritz, bai, baina gaur lotu teknologiari, ez, gaur etzaigu ondo atera. Teknologiak ez du nahi izan Aritz Gamboa gurekin bat egitea, lasai ikusentzule ez da ezer gertatzen. Urte berri egun honetan, lehenbiziko saio honetan ez da posible izan, baina lasai, bihartik aurrera, urte osoan zehar Aritz Gamboa gurekin izango da. Beraz, muixo hondi bat hemendik Aritzi lasai bihar hemen gurekin izango zarelako. Eta bihar noski, zalantzari gabe beste bi batzuek berri bat, polipolitia eta freskoa prestatuta daukagu zuentzat. Bihar korapiloak izeneko gure tartearen atal berri bat, osasun mentalari buruz, arituko gara, hizketan. Guk gure buruari buruz, gure buruarekin daukagun harremanari buruzkoa izango da. Harremana oso importantea. Leire Martinez ere hemen izango da, bere diskotxokoarekin. Gure biharko bi gonbidatuek ere noski baituztelako euren bizitzako kantu mugarriak eta kantu importanteak izan direnak. Kantu horiek entzun eta gozatuko ditugu zuzenean Leire Martinezekin. Jon Garate eta Zirzart urte berria, galdera berriak eta erantzun berria. Eta orain bai, bihar bi gonbidatu izango ditugu. Baten faltan, bia euskal artista, aktore haundi pare bat, haze gonbidatuak Itziar Ituño eta Ramon Agirre. Antzeslan bat aurkeztuko digute, hobe isilik izeneko antzeslanari buruz hitz egitera etorriko dira, baina nosi gauza gehiago kontatuko dizkigute. Isilik ez dira egongo eta gu ere ez, zuek bai egu ikusteko. Biba gu, gaur egun orain, eta biba zuek!